Ongi etorri Gabon, Hernaniko pilotalekura erremontari 2.0. Iaz, lehen dabiziko edizioa arrakastatua izan zen, aurten bigarrena prestatu dizuegu. Joan den urtean bezalaxe, 12 pilotari izango dira parte hartzaileak 6 bikotetan banatuta, 9 jardunaldi, gaur hasi eta ekainaren 20 bitartean, 9 jardunaldi, 7 lehen dabizikoak ligaxka erabakiko dira, eta gero final aurrekoetan gurutzatuta. Gero, onenak, hilaren 20an, ekainaren 20an izango dira, esan bezala final handian. Kamarak, mikroak, argiak, ikuskizuna ziurtatuta dago, berehala ekingo diogu aurtengo ekitaldiari. Ole, got a dumb pig, yeah, boy. Down to your feet for your homies. Know what I mean, bitch? On it, on it, on it, on it. Ole, down on your knees, vibe rolling. So damn heavy, can't hold it. Know what I mean, bitch? On it, on it, on it, on it. JPG, stunt when I walk, talk my shit. I ain't gonna stop when I walk in. Jaws gonna drop, they all in my face. Elena Azpeitia, Gabon. Gabon, Inigo. Joan den urtean lehen dabiziko ekitaldia, aurten bigarrena berrikuntza asko. Eta ilusioz gainezka, pilotariak eta gu ere bai, eta zeuk aipatuta bezala berrikuntza asko. Esaterako, teknikoak, adibidez, hor mazulatu eginda errebotekoa, eta bertan kamera bat jarri da, eta horrek etxetik perspektiba berri bat emango du erremontearena. Eta beste asko ere bai, adibidez, aurpegi berri izango dira txapelketan, iazko partaidekin alderatuta, bestetik botileroak edo aholkulariak izango ditu bikote bakoitzak, eta gero kamisetak ere denak ezberdina, personalizatuta, eta beste berrikuntza nabarmena, iazkoarekin alderatuta, jende aurrean egingo dela aurtengo txapelketa, eta gainera musikorik gabe egingo da. Batzuk gabe, besteak aukeran, musikarekin, nahieran, behintzat, derrigorrez ez behintzat. Bueno, adituak, komentaristak, Manuel Agirrezabala, Matxein bigarrena, eta Iñaki Agirre Gaztelu, Gabon biei. Gabon. Bueno, joan den astegunean, pelotariek esan zuten, motivazioz gainezka prestatu dutela aurtengoa, zuek ere ilusioz, etorri altzarete aurtengora? Bai, nik uste lehen gortakoak oso onakin geldiun izin neure, eta geho aurtengoako preparaudan bezala ikusita, bai, nik uste mejora ingo deula. Iñaki, ez da espero duzu aurtengo edizioan? Bueno, ez dakit nik uste pilotari guztik ilusio handikin daudela, gure bai, eta berrikuntza egitenak eta maien gainen jarri ezkeo, pues beti ere remonte bat kalitateko ikusten duen, eta gertutasun gehiago ematen den jenderi, eta abertzeo ze politia ikusten duen. Ez dakit, intendenteak asmatu dute duen, bikoteren batek edo ies egin dio, edo nahiko parekatuta daude, Manuel? Bueno, nik uste intendentien da lana ondo inda daola, gaina geure launadek eta ezin botako zazkoa harrik ez. Eta, bueno, daukanakin behitzate alegin dudek parekatzen, eta bakoitzan jokua eakutsiz, geho ikusi beharko ju, Geho etako zau tarjetia, gorria o berdia. Bueno, mendik aurrera esan dakoa grabatuta geldiko duga, Elena. Hori da, gero bukatu eta erraza izaten da pronostikoa ematen eta asmatzen ez. Orain busti behar zarete. Zer iruditzen, zein bikotek jokatuko du aurtengo, zein bi bikotek jokatuko dute aurtengo finala? Iñaki, afaitxon ma jokaen berko jo. Bai, ni ados, venga, ez da, erresa baino. Bueno, nik bikote azpeitiarra behintzate hartu berdiat. Geure herrikua, Naparra zeukidu aurrela ja, beste enpresatik etorri dana. Baina, bueno, Larrañaga bere atzelaiare txapelketan aztean pelotaia dela iruditzak, eta botileruare labaka, herrikua, ondo erakutsiko zek. Eta beste bikotea? Edo bakarrarekin geldituko ez, Manuel? Ez, beste bate bazpare errekamarean hartzen itxiek, Iñaki. Goikotxea, barrenetxea. Frontoi honetan sakia oso garrantzitsu badek, eta barrenetxea asmatze baldin bado beti mina ondile eta bi horiek hartuko txilat. Igual, oitxe etxen zai, baina beste batzuk hartu berkoituk. Ez, nik ez dut hartuko, ez da pareja bat oitako, osea, intendenten lanak ongi indauzke. Nik urriza bat hartuko dut, zubirikin, beti kanpeonatuetan da bere ematen duna, eta iruditzen zaitelako aukera dauzkeala, eta pareja hona egiten duela, lehen txapelketa gehiago jokatuta daudelako, eta beti demostratu delako, eta beste pareja gustatzen zaiten asko ezkurra eta zaldua. Ezkurra beste enpresatik etorria, beti pilotari bat gorantzadina, eta
zalduak ongi launduko diola ustet, eta, bueno, hoik izango dien ere bi bikotek. Eskerrik asko, bikote, eta orain parte hartuko duten pilotariak hasiko gara banaka-banaka aletzen, pelotariak eta botileroak, lehen da bizi iazko txapeldunetako bat. Aldamenera datoz, Javi Urriza, Aritz Zubiri eta Sebe Artzeluz, lehen da biziko hirukotea, iazko txapeldunetako bat, Javi Urriza, aurrelaria. Javi, a defender el título, y hoy has venido además con tu inseparable Sebe, y muchas veces me pregunto, ¿qué sería de Javi si no hubiese tenido tantos años al lado a Sebe? Pues sí, yo también me lo pregunto muchas veces. No sé, la verdad que es no solo un gran amigo, sino como un segundo padre para mí, ¿no? Me ha ayudado a tomar muchísimas decisiones, a ser más competitivo y, entre otras miles de cosas, pues a estar hoy aquí porque él fue quien me ayudó a tomar la decisión de jugar remonte. Bueno, Sebe, yo creo que en la vida de Javier has tenido que hacer casi de todo, ¿no? Botillero, amigo, casi confesor. Supongo que, aunque le conozcamos casi siempre en buenos momentos, habrá tenido también, los habrá tenido malos, y me imagino que en algún momento de esos habrás tenido que ayudarle a salir, ¿no? Claro. Arratsaldeon. Yo estoy en la pelota, pues, sobre todo por afición, pasión y amistad. Y entonces, lógicamente, para mí Botillero es mucho más que decirle, venga, vamos. Claro que hay momentos muchísimos buenos con Javi, pero también momentos duros, difíciles, lesiones, y ahí es donde se demuestra lo que es un botillero de verdad. De todas formas, sabes que tienes un micrófono, que se va a escuchar todo lo que le digas y a veces tendrás que echar el freno de mano. ¿O no? ¿O no? Estoy acostumbrado a estar de comentarista, tranquilos. Bueno, Aritz, animoarekin egiten diozu aurten txapelketari, behar da urtea ere ez da oso erraza izaten ari zuretzat, aukera bada, pixka bat maitzen boladari ez buelta emateko, tira, ze asmorekin, ze helbururekin egiten diozu aurten txapeldunarekin, jokatzen duzu, konta iguzu. Bai, esan oso gustora, Urrizakin beti gustora jokat izan dut, txapeldun handi bat da, eta zu gasi, ondi santzun bezala, urte nahiko zaila izaten, komplikatu izaten nahi da niretzako, partidu gutxi, lesiok tarteko, binakakotik kanpora gelditu nintzen baita ere, eta ia esan, niretzako aukera on bat da, eta ia esan ez dit eskapatzen utzi nahi. Zure ahotsik entzungo ote da, bi hauen artean? Bueno, ez da egit. Euskarazko hitzen bat tarten eskapaitzen baldin bazuten ere izango da. Bueno, eta goizutan ere izango da, ilusio pitxein bat edo? Bueno, espero dut baietz, ez? Denak etxaiek etxe izango herrin ez ere, eta espero baten bat hortzean egu animatzera. Eskerrik asko, hirukote, suerte, gaur bigarren partidan ikusiko zaituztegu, eta orain bigarren bikotea eta euren botilerari tartea egingo diegu.
Ander Goikoetxea, Hendika Barrenetxea eta Juan Carlos Intxauspe. Iaz atzelari onenak ez zuen helburua betetzerik izan, Etxarrirekin jokatu zuen, min hartu zuen gainera Nafarrak eta partida batean ikusi genuen bera bakarrik bukatzen eta bikoteak baino tanto gehiago egiten gainera, baina ez zuen helburua betetzerik izan eta urten beste aukera bat izango du. Ander Goikoetxearekin, Gabon zuei ere? Gabon bai. Bueno, onenarekin jokatzea, ez dakit bentaja izaten den, batzutan presio erantziare bai, Ander, nola hartuko duzu zure aukera hau? Bai, presio bate, bai. Azkenian aukera oso politia da, hobenakin jogatzezunean bakizu txapelan borroka hortan ibiliko zehala, baina zuk esan dezuna ere bai, presioi badakazu, atzela jovenakin jogatzezu, horre hona idezu, eta askotan ez mateu, irabaztian, behangatik irazte bezula, eta galtzian zureatik galtzezula, orduan, pixkat presio ira eman bierda. Hendika Barrenetxea, aurten bai. Izango alda. Egia esan txapelketa hau ez del lortzen irabaztia, hau bakarrik atze zait, eta gainera barnekoa dakat, etxekua, ez, nola batxe. Eta bueno, Anderrek esan duen bezala, ni saiatuko naiz baita, ze azkenean nik ere bera lagundu behar dut aldeten guztian, eta aurten batez ere goraipatzen, ez. Irabazte duenean ere beregatik irabazte duela, eta ez esan duen bezala neregatik bakarrik, eta ea bilen artean ondo gehitzegean, eta ondo ulertzegean, eta partiduak aixateatzetxegun. Kantxatik kanpoa adibidez oso ondo moldatzen zarete, marka litzateke, ez? Beharra gero kantxan bateragarriak ez izatea adibidez, ez? Oso ondo ulertzea, kanpun da barrune bai, Gero beste gauza bat izatea, nahi deuna ateatzia, ez? Eta nik uste garbi dakaula, bilekea oso konstantiak entrenamenduetan, eta bete-betian etorri gea, oso entrenatutak, inoiz ez bezala esango nuke, eta nik uste eta aurten beste Goikoetxea eta Barrenetxea bat ikusiko txugula. Juan Carlos Intxauspe, Gabon! Gabon! Urte asko, Galarretako kantxa hau zapaldu gabe? Bai, pila bat. Bueno, gauza asko aldatu dira, behar bada batzuk onerako, besteak txarrerako, baina hainbeste foko, hainbeste kamera, hainbeste mikrofon garaian etzen izaten. Orduan behan du xamarra zizian telebistan botatzen eta holako kamarak eukitzea aurren halako zea egiten hori. Horrelako tentsiorik gabe, jokatzen duten zuek etzen duten beste batzuk bai agien, baina horiek ez bintzat, ez? Ez tentsioi bat, ez finala jokatzeak orduan tentsioa baino bestela ez. Nolako pelotaria dila esango zenuke? Uste dut dauzkatzuen bilak? Bilak oso indartzuk eta ni pentsatzen eta urten irabazeko dela, porque botileroare ona dakate orduan. Ergi, gaur lehendabiziko aukera, lebereala hasiko den partidan berai jokatuko dute, Ansa eta Juaneraren kontra, eta lehendabiziko puntuak eskuratzeko gauza izaten zareten, 3. Bota du, Juan Carlosek, bota beharkoa, besteak ere hain animoso etortzen diren, datorrela, 3. bikotea, 3. hirukotea. Ezkurra eta Zaldua datoz. Ezkurra 2. eta Ezkurra lehena. Bata jokatzera, bestea kanpotik laguntzera. Iazko txapeldunetako bat lehen agurtu dugu eta bestea hemen da. Ibon Zaldua, Gabon! Gabon! Banatu egin zaituztete aurten, baina bengoan esan zenuen aurten ere esperantza handia dauzkatzula Josetxorekin. Bai, ni esan bigotarekin oso gustora aurten ere bai, izugarrizko pelotaria da, oso pelotari bizia, ausarta, frontoia betetzen dituen pelotarietako bat eta ezin nintzen gustorago egon. Nik badaukaten argitu nahiko nukeen gauzatxo bat. Pasen urtean amestutako finala jokatu zenuen hemen, amestutako txapela lortu. Non dago txapel hori ondo gordeta izango dala? Ondo gordeta, ondo, baino begibistan ez behintzat. Itzai, gustatzen ere zola gauzak begibistan ukitzea, armarioan ondo gordetago, kariño askorekin, baino hortxe gelituko, bestere madera maten dugu. Armario horretan 2. bat sartzeko lekua baldago? Lekua ingo dio, doralin bada. Aurkezpen egunean, 12 pilotaritatik 11 ziren hemen, Galarretako kantxan inigo, bat falta zen. Josetxo, non zinen? Arratx, Gabon. Oporretan ez, justo aste santoekin tokatzen zen, berriki nire mazerekin ezkondu naiz, eta hemen eguraldi txarra zenez, eguzkira pixka eta aprobetxatzera. Indartuta edo ahulduta etorriko zara? Nik uste dut indar berrituta, oindikan entrenamendu pare bat, gaur justo libratzea tokatzen da, baina saiatuko gara aste honetan entrenatzen eta hurrengo asterako egurra ematen. Kodatu Ezkurra,
Gabon. Kaixo. Bueno, osabailoak, hementxe elkarrekin bata botileroa, bestea hementxe kantxan jokatzen arituko dena. Zeratako harremana izango da, ikusiko dugun hori ez dakit, ondo moldatze altzarete, txintxu alda, zeuk esandakoak betetze alditu, edo haize hartzera tarteka ere bidali izan altzaitu, edo konta iguzu? Bueno, oain arte elkarren kontra ibilik hemen galarretan, eta beti errandun nik ez, ni bilobekin haitu nahi zemen pilotan eta beraiekin ez naiz batera hona izan ez. Bestekin, bai oso hona izan du naiz nik uste dut, mino hauekin, bueno, ebakizu ez, konfiantza azkenean horrek ematen du. Mino, bueno, beti ongi eraman du erlazioa, eta, bueno, boain guztua etorri naiz hau bikote hau laguntzea, eta, bueno, iruen artean zehazte politia egin dugun. Intxospek esan du, Goikoetxeak eta Barnetxeak botilero ona izango dutela. Bi hauek ez dakit nolakoa izango duten. Bueno, nik alarraten dugu zetxori. Etien balin baduzu nik arraten duana, seguru irakoziko zuela. Baina hori behar da. Eskerrik asko, ez dut uste denentzat txapelik izango denik, baina ondo dago, denak alako itxaropenarekin etortzea. Eskerrik asko, hirukote, laugarren bikoteari egingo dugu tartea. Ansa, Juanenea eta Sarasua badatoz, bata bestearen atzetik, eta hauek ere, euren asmoak azaltzerakoan, ez dut uste, atzera egiten duten horietakoak izango dionik. Elena, Ansa eta Juanenea eta Ansa, haze parea. Bueno, beti elkarri adarra jotzen ezagutu izan ditu, Inigo. Nik ez dakit, jakin izan zenutenean elkarrekin zinetela txapelketa honetan zer esan zenioten elkarri, ez dakit? Bueno, egia esan bete adarra jotzen, eta guain ere hola seituko dugu, leheno elkarren kontra hitzen ginen, eta orduan elkarrere pixko presio sartzeko azala hitzen izango ginen, baina, bueno, guain buru belarri biek bat gera, inoiz ez zaigu pasatu hori, leheno ne aurren hitzen nintzelako, eta guain egia esan biek bat, eta biek helburu igualekin, eta beste batzure egingo digo joku psikologiko hori. Kantxa barruan aginte makila, nork hartuko du, Emanol? Erdi bana. Leheno, bueno, zuk esan dezu lehena, nola hartu genuen notizia eta netzako behintzat oso notiziona. Kontran ginean beti pikian nola hitz ginen, baina guain aukera eukiko dugu beti eskian hitz ginen batea joatu genuen eta emendako aukera, eta bai nik uste Juaneneak pelotan asko entenditzeula, oso pelotaria dela, eta erdi bana iki izango hobena. Aritz, batzudan ikusi izan zaitugu partidotik ateratzen, eta ez dakit atzetik jokatuta hobeto horrek lagunduko dizun, ez dakit ze bertsio ikusi behar dugun Aritz Juanenearena. Konta iguzu? Bueno, hori alde bateteko ona da, ez? Espektakuluntzako bete zer hori eukitzea jenden artean, aber ze jarrera erakusten dut, zera, nik atzetik aurretik bazala, nik aurreko elkarrizketa zen sanun bazala nire nortasuna bai kanpun bai barrenen olokoa da, gora eta bera, ni saiatuko naiz bete linea hon baten egoten, Igorrek ere hortan lan fiskotiko lehukiko du, eta Imanolek ere bai, baina, bueno, ni saiatuko naiz linea baten egoten eta alik eta hobena jokatzen, baina ez dut desekartatzen gora eta bera hori ibiltzea nire nortasunen barrenen daolako. Igor Sarasua, oilategia pixka bat aztoratzen baldin bada hortxe izango zarazu, horreka puntu hori emateko edo. Bueno, ez du pentsatzen gehiagi aztoratuko nikan, ez? Asuntu espalin asko gertzen, neko txukur emango dugu. Hitz asko ekarri aldituzu, edo ez dute laguntza handiri beharrik izango? Bueno, ez zait irutzen laguntza gehiagin beharko benikane. Ikusiko dugu, hirukote honek zer egiten duen, beste bi falta izaizkigu aurkezteko, hauek ere gaur izango dute lehendabiziko aukera puntuak biltzeko. Gogora dezagun, 4 puntu lortuko dituela irabazten duen bikote bakoitzak.
Lehen aipatu digu, Eren Azpeitiak 3 pelotari berri izango direla aurtengo ekitaldian, lehen Josexo Ezkurra izan da lehen da bizikoa, bigarrena Xabi Azpiroz, bere aurrelaria Beñat Segurola izango da, eta Etxabe bigarrena izango dute Botillero. Bai, inigo alaxe da, eta bueno, berriari, egingo niokenik lehen galdera, esan dakoa. Hau, zu berria zara, eta zuretzat hau guztia berria da. Ez dakit, pixka bat ikaratuta edo, Xabi? Bueno, ikaratuta baino gogoakin. Gogoakin alde batetik honea itzultzeatik eta bai bikotan gatikan bai. Eta Botilleron gatikan. Bueno, Beñat, oker azpanago finaletik tanto akarrera geratu zineten pasaden urtean, ez? Bai. Gogoan dut Urrizaren hormabiko batek utzi zintuzten finaletik kanpora. Bai, pena handia. Txapelketa nik uste larrainak eta pilago ondo egin lula. Partidu erdikalde arte neko ondo, gero behaiek uste bukaera alden hogeto egon ziala, eta 29 hortan justu rebotea bota nun, eta Urrizak ez dakit nola behatzi amaikaren kuadrotikan, kriston pipa eta zartu zigun da kriston tonto harpa egin etxea. Bueno, Xabi, urtarrilean, egin zenuten bigarren debuta hemen Galarretan, ez dakit denbora izango duzuen egokitzeko edo txapelketatik aurrera gina ala, gero eta maila hobea erakusteko aukera izango duzun. Bai, azkenen 3-4 hilete nik uste dut oainikoan ere motz gelditzen dela, berriz ere onera kondizionatzeko. Atzelarik are gehiago, pixkoa luzeo jokatu behar dugulako, eta bai, espero orain arte baino maila hobea ematea. Botillo, aririk galdera orain, nola deitu behar dizugu? Etxabe bigarrena, Mirubia edo zuk esango iguzu? Zuna ez du bezala lehena. Ni bilagin konforme eta beste zerbait deitu nahi bai azure, enez azarragoa. Bueno, eta ze asmorekin dator bikotonen Botilleroa? Bueno, nik hau ododeaino zartu eta gat remontia, eta deitu zienen, poz hartu nun, eta garbinakan Botillero etorri nahi banun, Beñaten Botillero etorri nahi nukela bilo gerri berdinekoea, urte beten aldia dakeu, 3 urte azkaunetik alkarrekin ibiligea, eskuz, palez, aurrena nia zinintzen remonten, geopeaz izan, ni aldunuen lagundu nion, beti alkarri laguntzen ibiligea. Xavier, beste enpresa bat sortu zan bakizuen bezala, area juntzan, behin hobita magarrik ikusita dakat, area juntzan, gero ni berriz azin nintzen, nik eumiak eukin itun lagabera izan nun, Xavier ikusi detenetan oso pelota jada. Beak esan duen bezala, frontoi duzetik motzea asko aldatzea, baina hau pelota ja da, hori ikusi itea. Nik berriz etorri zanen ikusi nion partidu bat, pelota ja da. Igual ez da gaindar golpe handikua, baina beti ondo jarrita, beti aktitude honakin. Nik uste pareja oso orekatu dela eta lan hona ingo bela irutzen zain. Fedea bintza badauka Botilleroak, Bai, eta gero mikroarekin orain adina itziti baldin badu ere lagunduko die, bai aurrelariari eta bai atzelariari. Eskerrik asko! 3. 6. bikotea zai dago Botilleroarekin, eta 3. aurpegi berria ere berehala ikusiko dugu. Kemen Aldabe, Iban Larrañaga eta Jagobal Labaka azkeneko 3kotea, eta azkena aurkeztuko dugun aurpegi berria lekun berrikoarena, Kemen Aldaberena. Honek ere urtarrila bukaeratik ekin zion bigarren ibilbideari hemen, Hernaniko Galarreta pilotalekuan, Oriamendi 2010ko enpresarekin, eta atzelari txarrik ez diote jarri, eta Kemenek ere izango du. Itxaropena zerbait egiteko txapelketa honetan? Bai, egia esan jarri deten atzelari oso ondo daie, azken aldi honetan, hasi nintzenetik ikusi duten amintzet kolpekin da konfiantzakin, berakin jokatzeko goga handia duket, kantxan da kantxatik kanpore oso ondo ulertzen galako, da, aber txapelketa itxuro oso bat iten den. Pixka bat, hor puntan dabiltzan aurrelari aurre egiteko konfiantzarekin? Bueno, itzulu nahi zenetik uste maila desente txukunen itzulu nahi zela, gehozta konfiantza gehioki nahi naizela remonten, da gogo handik dauzket,
aukera hori gauketen pixka aurpegie plantetzeko. Bueno, Iban, lehen aipatu dugu, finaletik kanpo oso gutxigatik geratu zineten pasaren urtean. Bai da, ez, tanto batetik egoinean, urritzak rebotetik ikartzun bipe eta horrekin ametsa asko egit jau, baina, bueno, aurten espero du arantzoi atatzia, aldabe pareja gogor jarrie, binako txapela eta berri dago, konfiantza askokin dago, eta ni pixka launduta, txapelketa hon baitu duen. Jagoba Labakak iaz jokatu egin zuen, aurten aurre kanporaketetan kanpoan gelditu da, baina beste lantxo bat jarri dizute. Erremontarien, Jagoba? Bai, bueno, laguntzeko eskazioen, da hauekin oso ondo arlotzen ez, da nire dakiten gutxi hori, lautze joeten. Nik inigo badukat halako galdera bat bi hoientzat behintzat. Azpeitiar batek laguntzea, lagundu aldi ezaioke azkoitiar bate? Bai, lehen alkarria asko lagundutak guega eta arazorik ez, ondo arrelatzea. Bai, urte askotatik, gaztetatik izautzet jagoa oso ondo arrelatzea eta hoxe. Azpeitiarra ez da loiolako da eta, bueno, barka jongo jau. Horretik izango da bera. Ederki, suerte, zuei eta baita beste parte hartzaile guztiei ere, aurkeztu ditugu 6 bikoteak euren botileroak ere bai, eta hemendik aurrera ja, pelota dantzan jarri behar dute erremonteak eskuetan hartuta. Kolore gorria buruz buruko txapeldunaren kolorea da. Endika Barrenetxeak irabazi zuen joan den urtean banakakoa eta argatik urte osoan zehar elastiko gorriarekin aritzen da. Lagun berria izango du aurtengo txapelketan, Ander Goikoetxea, favoritoen artean sartu ditu bi hauek Manuel Agirrezabalak, matxin bigarrenak eta saiatuko dira Tokio honean uzten. Hortxe dituzue lehen biziko parte hartzaileak aurtengo erremontariren estreinaldian. Goikoetxea eta Barrenetxea laugarrena. Lehengo urtekoa izugarrizko esperientzia izan zen gutzako eta pelotari guztik desiatzen gaude ja erremontari bigarrengo aldiz egiteko. Pelota egitea gaude eta nivela behit joinda eta azkenian nengo postu hau borrokatzeko urte guztiko lana da horren atzetikan. Urte guztia pasatu dut prepatzen txapelketa ontara bete-betean iristeko. Lanak desiatzen gaude gure aspekturik onena ikusteko. Erremontia ez da bakarrik larun bat atxaldian junda partida jogatu, baizik eta atzetikan dakarren lanketa hori guzti jaitia da. Txapelketa normal bat izatetik, oain derrepente urteko txapelketarik garrantzitsuena izateera. Jendiak emate joan berotasun horrekin, oaindik eta partiduk intensio bagateatzia, gauza asko sartzea tanto batek bakoitzan atzian. Gogoa dakau jendiak etxetikan ikuste dunean konturatzea, kantxa barrun ze pasatzen dan, nola bizitzen deun erremontistak partida bat eta nola afrontatzen ditugun gure zailtasunak. Oialume Zar ordezkatuko dute, korriz jokatuko duten bi pilotariek eta urdinez berriz Setieneko pilotariak. Sagardotegien txapelketa ere izango da erremontari aurreko urtean bezalaxe aurten ere, eta hortxe dituzue Imano Lansa eta Aritz Juanenea. Urnietarrak joan den urtean Labakarekin jokatu zuen eta Juaneneak aurrelari lanak egin zituen eta orain berriz atzelari arituko da. Ea nola moldatzen diren, konfiantza badute bakoitzak bestearekin, hortxe dituzue lau pilotariak. Kalendari jontan gehiena motibatzea egiten txapelketa izango igual. Beste txapelketa bukatu denen erremontari aietzeko esperun gaude denak. Alen gurtian oso joku puntu honian harrapatu zian da keragarri disfrutatu nun. Txapelketa izan duzun hori hartzen eta izugarria.
igual urtean zehar partido osonakin da itzalian bezala gatzea, baina erremontarin itean ikusia eta orduan hori hartzen handia ematen. Gauzak ongin nahien denen kirola arlun eta beste aldera nik uste boom handi izango dula. Ilusio handia hartzen jokatzeko. Espektakulo ematen saiatuko gara. Posizio berria eta ni saiatuko naiz Imanol laguntzen. Parejare oso nakat eta pareja gaztea, gogotsua, indartsua eta alaia osatzen dugu. Profesional mailan ja beste gauza bada, Aurten esan digu gaina gauza berrik bat oztela eta nik uste oso politia izango ala. Duela 20 minutu grabatutako irudia argituzue, pelota aukerak eta egin dute. 6 pilotari izan dira, hortxe dira, Indika Barrenetxea, Ander Goikoetxea eta Juan Carlos Intxauspe. Ez dute aukerarik izan, pelota saskian sartu eta frontisera botatzeko, eta boteari eta itxurari erreparatuta aukeratu behar, aukeratu ez. Gutxiera behar jakin behar, norkoak izango dituen ezaugarria. Bai, nahi iruztak horra idala endika bizitzenak eta motalenak zaiten. Eta, bueno, pelota baten botie bestiekin aukerat zaiteik, konparatzeik ez. Eta horren arabera zekik bat bizitzagoa dela eta bestia motelagoa. Bai, eta gero gaina ikusten da aizaiola esaten seboa gehiago dauken, gutxi dauken, brillu gehiago dauken, da horren arabera aukeratuko du, beste komeni zaion, bera guzti duena, bintzat komeni zaiola. Eta hemen jendeak ikusi ezkero, pentsatuko du, zerbait arraro ikusten dut, jakina eskuz da pelotan beti eskubiarekin egiten zaio potea, eta hemen jakina beste eskuan saskia izaten da, eta derrigor ezkerarekin egin behar potea. Bai, oire, kontura hona unire eta pentsau jatai, eskubiarekin boti berdin egin ezake, eta harritutan etxoan inigo. Hemendik aurrera saskia eskuan sartuta izango dute, eta botea, hortxe ikusten ari garen moduan ezkerrarekin egin behar, Indika Barrenetxeak aterako du lehendabiziko sakea, 30 tantora izango da. Sakez egindakoa aurtengo erremontari saioko lehendabiziko tantoa. Sake hona aurreneko hoi, Arki arrimatu do eta bere betiko postura horrekin, Sake ezin izan du sartu. Nik uste partidun importantzia handi izango dula beti bezala Barrenetxeak berak atean nahi badue, Sake hoi ongi ja. Hau luzeegia, formari itxatzita atera du bigarrena ere Hernaniarrak, baina luzetxo aukeran eta beste abagune bat izango du ateratzeko. Barrenetxea laugarrena. Bialdiz, buruko txapeldun, baina palmaresean txapelketa hau falta zaio eta interes berezi da dokada aurtengoa ateratzeko. Bigarren sakea falta, lehendabizikoa tanto, bigarren sakea pasa eta hirugarrena falta. Ez dago hirusaketan gauza ezberdinagorik egiterik. Ez, baina hor sakatzeik palanka handia zeugik eta pixka deltze baino pelotei pasa aitek eta uste baldin baino galarretago frontisak behera botatzeik eta mos geldituek. Sake hau ere ona zen, baina nola eraman duen Indika Barrenetxeak. Gurutzatu pilota ezker horma ikututa. Ez du aukerarik izango Sak sartzeko. Eraman Juaneneak. Eskatu Barrenetxeak. Eutsi Juaneneak. Atzeraka etorri behar izan du Goikoetxeak. Bide urnietar, aurrez aurre, ezin. Otea, eta gero, behar bezala Anderrek saskia jarri. Ez di golo bat naiz, bai. Arki era indio horre, Sake goiti bera eskumuturekin, da besteke atzea xamar harrapatu jo, eta gero bote korridon saiatu da, bote pronton, da ezin. Pelota baita desente zuzen ibiltzen nahi zen, porque sestotxa oso fina etatzen nahi dek, Dana remontatzen nahi du gondo pelotia. Eta Sakez, hirugarrena Juaneneak, ez dute aldaketarik eskatu, beraz aurkariek ateratako pelota, ontzat jo dute oraingoz behinipin urdinak ere. Ikusi barko da gaur partidune bai, Juaneneak ze rendimentu ematen duen, eta ze Sakek eta egiten dituen, horreke partidunera inaska handia izango dore bai. Juanenea, dirua pare-parean orain urdinak bi tanto aurretik direla. Libratu du goia
Goikoetxearen pilotakadak, erreboteatu Antsa Gondo. Ederki, jarritako pilota izan da, ez da iritsi. 4-1 meritua badu, aurrelari batek horrela erreboteatzea. Bai, ikustek, mano-mano hor aurren ibiltzek, eta danak entrenauta zuzkik, Faceta guztik, bai errebotia eta bai sakia eta danak. Ondo sartu du Saskia orain, Ander Goikoetxeak eta tanto izan da, errebesez jarrita. Saiatu da Juanenea, baina azkar etorri zaio pilota eta gol aldekin dio. Juanenea guain arte sakekin ez da jasmatzen, eskura ematen nahi da eta hor ez baldin bado kentzen asko sufrituko da. Da saiatu beharko luke Zabale etortzen, baina hasieratik hainbeste sak esku eman da, peligro handi duke. Botileroak adi daude. Erantzun dio, Antsak Barrenetxearen sakeari, bildu Zabaletik Hernaniarrak. Juanenea, ondo. Errebote zaila eraman du Barrenetxeak, atzetik aurrera etorrita Juanenea, genban egin dio orain, azeri pilotaka da jodituen. Hau ez, erreboteatzen hona da Barrenetxea lehen da bizikoa bai, baina bigarrenea ez, eta ondo, atzelari Nafarra. Bai, bigarrengo pelotaka dago izendek frontixe ardin jotakua. Eta naiz errebotatzen ondo ibili, velozide handile amateik pelota horrek errebotea, velozide handile amandik eta ezin izendik. Ondo jirau hor, Barrenetxeak. Hau bai, sake hobea da aurrekoak baino. Eraman Barrenetxea baina aukerakoa izan dezake Imanolek. Ez du erabat asmatu. Bere garrasian ere ezagun zuen. Goikoetxea. Garaiz, atzeratu da Antsa, bista ona izan du Barrenetxeak, txaparen gainean, txapan bertan jo baitu pilotak. Bai, hobe ez da izatik, hor duda indo, urruti xamartzelak ore bai, bestela pilota ona zun sartzeko, baina dudan gelditu da, eta azken pausoan utzi, eta bida, ze izaten den, txapa, erdi. Ez da gerreza izen, porque bea peloti behide egon berdik, eta txapa ez dik ikusten. Amaikana pilotaka da, jo dituzte bi atzelariek, 5 eta 3 markagailuan, sakea Barrenetxeak berreskuratu du, Juan Carlos intxauspe irudietan, gorrien aholku emailea, sake hona da, gero ikusiko dugu aurreko kamarak nola hartu duen pilotaka da hau, saiatu da. Venga, harrapatu goziot! Pilota hori eramaten. ¡Pase, Arne! ¡Asko! Intento. Como sea. No! Harrapatu dituzte gorriak urdinak. Nola edo ala eramateko eskatu dio Juaneneak aurrelariari, baina ahalegin. Ezin izan du Antsak eraman partidako bigarren berdinketa. Mutia eta geho. Erremontari saioaren bigarren urtea dugu, lehen da biziko jardunaldia, 9 bestearen atzetik izango dituzue astelenero ekainaren 20 arte. 30 dira partidak. Falta eskatu arren, besorik ez du jaso aurreko epaileak eta ontzat eman. Gelditu egin zaio errebotea eta ezinezkoa gelditu. Aurreko epailea Oskar Urrutia da, Ander Muruamendiaraz erdikoa. Ez dakit berriro jokaldia ikusteko aukera izango dugu. Betikan nik behintzat buena pasaudula irutzak, Bai. Hau ez tekizen lehen gozak indarripeko hua bezalakoa, Ez, garbi pasara gain. Hau indarreko osaki izendek eta pasau indik, bai. Zein irudi dotorea, entzen digun hor, aurreko frontispeko kamara horrek. Ondo sartu da orain, Antsa, Goikoetxea gatzera, baina barrura egiten du hemen pilotak eta kanto. Aurreko kamara hori harra da hoik ikusteko, efektu hoik eta ikusteko, nola sartzen den barrenaldean. Jendeak esango du, txapa jo eta tanto, bai, lehen da bizi botea barruan egin baitu, kantxan. Lau, tanto, 5 tanto jarraian egin dituzte gorriek eta horri esker daude, 7 eta
5 markagailuan aurre hartuta. Bizi doa partida. 47 pilotaka da. 12 tanto erabaki dituzte. Arrantxaren sakea luzegia. Formara ederki ari da denak bideratzen. Bai, eta pelota berdinekin, bai gorrik eta bai urdinak. Gustora dabiltzan seinale, bikoteak oraingoz. Bigarren aukera gogoan izango du, partida hasi berritan, bi falta egin duela, orain gogoan izango zuen, baina lehen laburrek gelditu balin bazaio, orain luze egi, eta bi falta egin ditu. Barkatu, Ander, barkatu. Ondo, Arne, hasai. Hau pasate zaio, Emanuelek esan duen bezala askotan, heldu iten dio gehiagit eta punta altxa eta nola soltatzen dion, pasa iten eta gero motxa nahi dunen berriz erori iten zaio eta hola hasten denen deskontrolatu iten da batzutan. Orain txaldatu dute pilota, 6 eta 7. Bai, eta moteltxogua, hartu hauek, Pelotak bizitik motelera daude, batetik 6ra errokatuta, beraz laua izango da, aurrekoa baino dezente motelagoa, baina badira, teorian binipein motelagoak 5 eta 6a. Juaneneak indar handirik ez dio pilotari eragin, baina luze atera du, eta bigarren aukera honetan kontuz ibili beharko du Saldi Astarrak. Sartu du barruan, baina aukera eman dio Goikoetxeari, botea jo eta gero sartu beharko du, Barrenetxea gaiztotu egin zaio. Hirugarren berdinketa. Bai, neuke Juanena esakikin hotxe ikustez bat, ondo jute karrerilan da, baina gero golpe getzeo tiratzen, gerrilekin bat etzeo. Bakarrik posturia jartzeik eta bastartzea bezala, Bai, hoi konfiantza faltagatik bezala, ez, nik uste. Buena. Bai, eta atzelai bezala pasau berriatek eta hoen dikan ikasteko zeuki, baina posturio zeukik hor, sakatzeko. Hansak ona zela esan arren, epaileak pasa izatela esan du, eta bigarren atera behar izan du Juaneneak. Kaskarra izan da bigarrena. Aukera Goikoetxearentzak, gogora egin dio pixka bat pelotak eta ez du nahi bezain ondo jotzerik izan. Orain bai, oiti bera pilota, Hansa, bote egingo dio Endikari, hau ere ez. Pelota gaiztuak etorri zezkio azken biak ona. Eta biek aldeindakoak, Bai, bilok aldeindago. Metroan goro. Eta alegintzen nahi Goikoetxea Hansai pasatzen alturiekin, baina Juanenea defensan ondo haidek hemen. Eta bain bi pelota horiek Botelaizerren sartu bere izan ditxik eta pelota gaizto aldeindako. Dik zabaleak, kantxan erditi zabaleago. Eta Imanolek atxau dilen, aldein ditezak pelotiak. Atento! Pase! Hortxe aukera Imanolek, laburrantzean gelditu zaio eta bere burua botarren ez da ondo iritsi eta pelotak txapa jodu. Eroitzaio eta oso motxa azkenen. Bai, eskubik aldea gaina. Baina usteko retzun txarra. Moitzeko, bildurri gabe. Pipa eta moitzeko esaio, bildurri gabe, bai. Uria, bai, Ander, ezkerreko pa eta pixka, aurrea jutezea nian. Zabaltzea, ez bipa eta botatzea. Juan Carlos Intxasperen hitzak entzun ditugu estrainekoz. Uria, Eta mezua, gero atzelariak helarazi dio aurrelariari, gero xeago. Atzenaldiak iristen direnean, ozenago eta garbiago entzungo ditugu aholkularien esanak. Eta pelota berria hartuik. Pixka moteltxogua. Beha baino. Ondo sartu da Imanol. Baita Ander ere, atzetik aurrera etorri behar. Ikutu du paleta, baina zain zuen Imanol. Juanenea. Ondo. Ondo. 9 eta 8. Juanenea sakekin ez da asmatzen nahi bino pelotean bai dotore. Bai. Ze golpe daugan, aurrelai bezala jokatzen zonen ikzugarrizko golpi ez zidan. Eta hemen oain eskusiamarra harrapatzeunen
golpe itzala erakusten naidek. Eman itendio eman asko. Aurreko tanto batene pasa indon gainetiken, eman dionekin. Eta nik uste... Eramatea lortu du, Endika Barrenetxeak altura handia eman da. Jo, ez da gara. Ondo, Aritz. Aukera Goikotxearentzat. Txikitzeko modua izan dezake, ederki gurutzatutakoa. Nola moldatzen den Juanenea rebotean, nahiko egin du. Atento! Eutxi horrengoan, hortxe du Anderrek. Hetxi pilota. Ondo eutxi, Ansak. Atento, sartu hor! Eman egin dio Barrenetxeak. Zain egongo da. Ondo, Aritz. Etzen erraza, postura horretan eramatea. Hau gaiztoago doa. Bertan geldituko da ezin. Ondo, Ander. Bederatzina. Eharra tatu izendek, Pelotaka da eharrak eta azkeneko hau gaina bizi-bizia rebotea. Baina rebote zailak eman ditxik. Zaile bai, ongi kolokatezkeo eskuinekin ongi eramaten ditu. Jo hor euki ezake bai Goikotxeak bai, atakatzeko puntu bat, Rebotea bota eta hor ezkerpar eta esan ukitzeko, baina honenea guaindiken saken eta reboten nik uste zulo desente eukiko dula. Marrera zein bikote iristen den lehenago. Barrenetxearen sakea. Hau sartu da Antza. Juaneneako da. Bai. Amarreta bedatzi. Hor ikustek, erreboteago konfientza pixka faltadik, eta alduna bintzat aide defendidu nahi. Pixkoa kargatutare, nahi aire sartu, rebote utzi baino. Venga, bilukoit! Interesgarria erremontari saioko, denboraldiko lehen da biziko partida. Barrenetxea boskarrena. Iez egin dio. Entzun duzue. Zer esan duen, maaztutakoa, osona. Ai. Da, eman zeok, Zerna ez urren, no. Hortxe ikusiko dugu. Handiz, jotako pilotaka da izan da. Irikizu. Oidek. Zeok irikita. Zeitzeguan. Iaz gogoan izango dugu. Mikel Etxarrik bere aurrelariak mina nola hartu zuen, baina ura bestelako kolpe izan zen, bihurritu egin zuen txokatika. Ondo no, baina loatu dira. Horra eskarpaetan beti hausar zatzek, Barrenetxea salto inez sestu aurren jarrita. Baina noaingon sestu izkinetik pasamintzen jok pelota, eta behar ez horren. Bai, askatan gaina salto inda begorputza iren azpiti basain zaio eta arriskoi ebitatzen do, baina gaur ezin momentu hortan. Berotu egin dela, entzun diogu nola esan duen, alegia uste hau ezuela pilota hori, horrela arrisko hartzea baino. Eta ikusiko dugu, lokartuta baldin badauka. Zenbat, kostatzen zaion, esnatzea. Beraiena, Amarna. 6 berdinketa izan ditugu, orain arte. Beti gora, Barrenetxeak errestoa. Ikutu ezker horma Juaneneak. Barrenetxea. Rebote. Ezin. Oso ondo. Ander, bat. Ondo guruzo di pelotia, horrek gaina indar gutxikin. Beak egin behar giro guztian. Bat zenbakia duen pelota iritu zait txaskiko pelotaik biziena. Gustatu zait. Lehen da biziko pilota horrekin ekingo diote urrengo tantoari. Aukerak eta egin duten unean bertan. Atzelari Hernaniarrak. Esandakoa iruditu zaionaren arabera. Barrenetxea. Ez du bihurritu sakea eta sartzeko modua izan du Antsak. Aztertu Goikoetxeak, aukera hobea izango du hau, baina gora samarretik jo behar izan du, luze rebotea. Prest Antsa. Lehengo moduan, txokora bideratu. Sartzeko aukerarik ez, Juanenea, Zabalera ies egindakoa, tanto. Soltatu indio eta paretan oso kontratik, da Zabalea. Txurroz. Eta beko posturatik izen danez, ezaitun jetxidek, pelota. Bate aukeraik ez, kontrari ontzat.
Nola eroitzen den, Venga, Eta zarean joan jatuek, pelota hori. Matxin bigarrena eta Gaztelu gure esatariak erremontari. Partida honen ondoren beste bat ikusteko aukera izango duzue, Urriza eta Zubiri, Segurola eta Azpirotzen aurka. Indartsu Goikoetxea. Sartzeko agindu dio atzelariak Urnietarrari. Ez. Eta ez da ona izan. Oso zuzen. Ikustek, sakarreston beti hemen errebotea jartzezeo Goikoetxeak eta sakiekin bingutxi iten nahi dek. Sufrituen behar tanto ero. Bai. Zen ikuste oitu bar lukela askotan, lehen hori komentatu izan du, baina aurrelari kentzen ez dunen oitu zabaletik sakatzen behintzat. Bestela zulo handi elitzen da erabat. Bai. Beti tanto hasi eta beti kontra. Bai, eta bueno, hendikan diferentzik itzeukile, baina diferentzi pixkat atatzen haste baldin maia nahi iruditzak zabalea pasauko ala, Juanenea. Lehorragoa hobeto. Hautxe egin da, lehen da bizikoa. Bai. Bila. Geo bazpare lauare hor dakau, ona zala, Bila. Bigarren zenbakia duen pelota lehengoaren oso antzekoa da, baina pixkat bajugua, eta nik ustet ez zait gustatu, pixkat engainatu iteu. Hala ere, atera egin du, lehen da bizikoa besteak beste, hautxe egin delako. Utzi Antsak sartzeko asmoa zuela ematen zuen arren, eskatu Barrenetxeak eta errebote da, indartsu. Aizki errebotean orain Manol. Konturatu da, Juaneneri errebotean lagundu egin beharko diola, ez zirudien pelota txarra berarentzat, baina nahiko traketxotako. Buena, txikitin! Bai, soltatzea egon da hor, eta leheno gerrieran oso ongi hartutio pilotak, hemen beburu ebota horri izan du dut, eta gero ez do bildu pilotai. Hor nola alde egiten dion saskitik. Hauain gorrin, zea, garbi da, gorrin taktika, dena rebote botatzen nahi dira. Dana. Eta Barrenetxeak esan dik pelota hau ez zitzai jola gustau, baina lehen da biziko pelota dekau batea dena, tanto hilera bikotek honekin jokatu txile tanto asko. Sakez 14garrena. Darra hundiz jotako pilotaka da izan da buruz-buruko txapeldunarena. Eta ez dirudi lehen hartu duen kolpe horrek kalte handirik egin dionik. Ez, urratuik eta ez baldin badio imentzat, golpe horre eukiko do, eta minik haundena bihar eukiko do. Oan berotan da aguantatuko dio, gero izotz pixkoat eta jarrita. Lo hartu dio da esan du, baina esnatzeko denbora izan duela ematen du. 15garrenera bikoteetako bat iristen denean, atxeden aldia izango dugu, eta hortxe entzungo ditugu. Betileren eta pilotarien artekoak. Aukera Goikoetxeak, ez du Antsa pasatzerik izan. Txipilota ezkar horma ikututa, Antsa beharra dina ez du gurutzatu eta ondo atzeratu du Goikoetxeak. Ondo egin dio Antsak, ondo gainera, pelota gaiztotu ingo zaio paretaren kontra. Barrenetxeari. Solo! Zuk! Ai. Zain gelitu da, une egokia iritsi arte Juanenea. Tanto gogorra doa, oso azkar jokatutakoa. Bot egiten ez diutzi nahi Antsak, lortu du. Aukerakoa Goikoetxearentzat. Erra doa, Juanenea iritsi bai, eraman ere bai. Ondo Barrenetxea pelota asko atzeratuz, korrika saio luzeak egin behar izan ditu Juaneneak, hau ere eraman. Hortxe du Antsak, baina ez da abiatu eta ez du aukerarik izan aire sartzeko. Juanenea, haze tantoa jokatzen ari den. Mola joango ote da, txaloak merezi ditu Saldi Astarrak. Eta entzun ditu. Bai, oso tanto nahi jokatu du, Oain arteko peloteatuna, eta denak hortxe esaten dena detuatu hortxe haitu die, eta azkenek hortan Juanenea dominatu, eta Barrenetxeak ez dakit pasatu inazun, soldatu gehitxo, eta gor aldein dio. Jo tanto oso polite. Bai, politxa izan dek harrapatu duen bipaeti hemen, bere burua lurrea botaz, eta kio egin duen korrika saioa erreboteatzeko. Bai, ondo. Jarrita, gio bukeran, pam. Bere ritmoa eta ezarri ezinda edo dabilena, igual Imanol izango da ez, bere estera batera gustatzen zaio pelota mugitzea eta baina aukerarik ez dauka askotan defentsan ibili beharra eta...
Bai, aukera gutxi eidek egitzen, beak eskumuturrakin tanto bukatzen zekik bipa eta zea, eta ez teke aukerako pelota gutxi eidek hartzen oiteko. Gazteluk esan dakoa, oraintxe bete da, Zabalera etorri da, Juanenea sake ateratzera, oso luze atera du lehen da bizikoa, helburua, Goikoetxea ez dadila erraz sartu, eta ez daitezela aurkariak tantoa dominatzen hasi. Hoi da, eta kendu ezkeo behintzat gero Barrenetxeak atzetik restatu erdo, eta orduan Hansak beti aukera gehiago izango do, bila joateko ere bai, eta aukeratzeko ere bai, ze pilotatan sartu. Zuk! Juanenea. Ondo. Oso atzetik, eraman behar izan du orain Barrenetxeak, aurreratu da Hansa. Eutxi. Atento! Mucho! Nahiko egin du. Lasai, atzian! Barrenetxeak, agintzen hasteko aukera. Eskatu eta eman Juaneneak, Goikoetxea. Lasai! Lana aurrelariaren zat, orain Eskubiz errebotea, ondo. Mucho! Iritsi da Juanenea. Gurutzatu bilota, ondo gurutzatu gainera. Derra, Haritz. Indarra bauke Mutilonek, Mutilonek aiatzen denen nola soltatu du gainera. Gurutzatu gainera. Bipeta hoi gustatzen nahi, Garra bipeti hoi. Joder. Venga, bati medio. Dena dantzan jarri jorrek, aurrerarik, atzelarik eta denak. Berdinketaren bila. Juanenea. Ederra da. Kantu izango da sakez. Asa izateko arrisko handia zuen, baina barruan egin du botea. Eta botea handia hartu pilotak. 14. Ezin, horeka gehiago eskatu orain arte. Baina sakatzeko garaian garbi ikuste zaiok, gerrik ez diola sartzen, bakarrik bezuekin sakatzeik. Konfiantza falta hoi. Bai. Nik uste oandiken sakekin falta iteko beldurra aukela, eta horretik sakatzen dula hola. Erra, sakea hori. Begira, ies egin dio Barrenetxeari, eta lehen da biziko atxeden aldira, aurretik joan dira, 14 eta 11 atzetik, ibili ondoren. Partidu polita, azteko? Bai, eta nola aldatuan partidua, hemen Zabalea pasaudan netikan asmatuik Goikoetxeak entzen, eta hemen 13 eta erdi 14tikan Iematen, gutxizeok, milagro gutxizeok. Bai. Partidu totalmente diferente ikusiko dugu hain, nik uste. Seitzen badu Zabaletik eta hola kentzen. Berara entzungo ditugu, pilotarien eta botilebren arteko esanak. Tokia hartzera doaz, eta gero kantxara itzuli aurretik. Helen Azpeitiak ere, bietakoren batekin hitz egiteko aukera izango dugu. Ea, zer dioten. Zor pixkate ikusten adedek zaiatzen aizate atzea potatzen da bestia ondo ide, seguru, ide jokatzen. Orduan, ikuste pixkat nervioso honen mendek egin usten nahi eiz. Osea, lasaio, idea jun, pelota jokatzen makik, idea jun. Lasai, atzetik aurrea, eta gero leheno esan ditena, haide horiek hor, irukoaroko je bilatu hau hortzeo, atzen botea jotzeko. Utsi da. Baina ikutsinen jun aurrea. Eta gero bipaetare lehen ondo botaik, justu atzeko garrapatik. Josu ondo jaiz, segi. Rebotia da. Leno, txokotik ane ondo jaiz, Aurra bildurri penta. Garbi daukena. Sartu berriak. Pelota berriak molestatzeiko, ignai deken bestela, porque nik ez dit esango, ondo. Con el pisu bizko badit, orduan. Argixo, eduta barrua eta barrua. Dena erdi nabil. Bai, kontuatzen naiz. Hondikan jokatzen azteko. Bai. Hasi? Kostatzen naiz jartzea. Bai. Eta ikusten hemen, sake, luzexan mardikoala, ia aurre aldea bitu, gara ja presionatu ingo egartaka, aurre ikustu alimau. Atzean, zeien gelitzen almaiz, harrek aztoz, erresa horreztatuko, presioi gabe. Iga aurre hain. Dotoreak atondu dituzte. Igual, porque azkenen, unen podere jo nahiatu iteiz, gau guantzeoketa. Nolazai. Eta... Aikixioa. Bai, ondo xeogo, angulu harrapatu, porque juteiz gurutzatzea eta hau falta egigualo. Eskerpa eta jo aurrena. Eskerpa eta jotze bali meik aurrena peatuta jongo paeta, ez kruzatzea baki, Bai. Ega, bizi, bildurri gabe.
Elena Azpeitia, botileroren baten zain geldituko da, pelotaria kantxara itzultzen diren bitartean, 15 eta 14, bai set dotorea antolatu dutela gure lankideek, bakoitza bere koloreekin, Helenak norbaitekin hitz egiteko beta harpatzen duen. Bai, Inigo, hemen txan dut, hain justure urdinen aholkularia, Etxabe bigarrena. Bueno, entzun dizugu pixka bat, ez hortxe aurre egiteko esan diozu Imanoli, ez dakit gero, bakarrik geratu zarete biok eta seiguzu ze. Pelota mila, beak espalemo bartzen, atzelare jaurre etorreko eta rekubrituko jo. Aurra jutean bitartian, atzelare jare presionatu itugu aurra juteanen. Pixka bat bere ritmoa jarri ezin da bezala dabile, ez? Joanen oso ondo da, eta bea ez dut ikusten bezean sartzen da. Ni guandikan partiun ez dela sartu irutzen zait. Eta pixka sartzean da. Juan Carlos, Sintxauspe, zeu gorrien aholkulari, tanto bakar batez atzetik, orantxe aholkuak emateko ordua iritsi da, zer ikusi duzu, nabarmendu duzu? Niko ondo hasi jasakiakin asmatuz, geho beste tarte bat eukiue, baina batez ere haidia saiatzen atzea botatzen, ustez besti aurretik atzelai hauain jarri alako, baina oso ondo aida jokatzen, ordu ezadio lasai hartzeko, bere ritmo baten jolasteko, eta eskuteko era bat atzea botatzea, baizik aide bilatu eta albalima rematatzeko. Eta Ander Goikoetxeari ezker hor maiotzeko, ez? Birritan esan diozu, ez? Bai, eske gurutzatzea jutea, eta orduan metro erdi bat igual falta kentzeko, eta orduan saldutak alditzea, orduan eskepa eta joezko betire pelotak irristak joiteko eta saiatzeko orduan. Ederki, bueno, partidua bete-betea da, eta 15 eta 14 edo zer gertaliteke eskerrik asko, bioi goazen ikustera zer gertatzen da. Lehen da biziko sakea pasa egin du Juanenea, bigarrenare hortxe nunbait ibiliko zen, baina sartu egin da Goikoetxea, Ansa, Barrenetxea. Zuk! Juanenea, bipaleta, ona! Ikusi duz zuloa handia zuela, etzen oso zalea, aurrelari lanetan jokatzen zuenean jokaldi hauek egiten, baina orain hain argi ikusi du. Bai, oso garbi ikusi dik eta ezin hobeto, asko arriskatu gabe gainera. Bai, eta zulo handia zoan da. Ja, bigotik gabetak ez dautiak. Gaina inorrek espero etzula, moitur ez da inorrek. Ondo. Zabaletik zikunago ateratzen ari da barruti baino, eta reakzioa hortik etorri dela esan liteke. Hostia! 17 eta 14, eta gitzer gertatu zaion honor, endikari, haintraketx jotzeko. Golpea, nik uste azkarra egitira diola, eta pixko eta garo ukitu, tako, zeu zein dor. Golpea. Paetik gelditu intzeo, pelotia eta... Gorputzetik aparte ere bai. 17 eta 14. Juanenearen sakea, ez du erradina gurutzatu, sartu egin da Goikoetxea, baina egiteko aukerari gabe. Era bat ari dira nagusitzen oren, sakea euren eskuetan duela urdinak, Barrenetxeak lanzaliak egitera behartu dituzte aurkariek. Goikoetxea, hortxe aldatu nahi du pelotearen martxa. Barrenetxea, eta zaintzera, igarri egin dio Juaneneak, ederki. Postuak aldatuta, aurrelari lanetan, bere betiko postuan Juanenea eta atzelari Ansa. Begira, Juanenea, begira. Begira ze pelotak da jo duen, haze partio egiten ari den. Bai. Izugarrizko Juanenea ikusten egeituk, Bakarrik oain arte ikusi jouna, txokotikan gutxi xamar sakatzen. Bestela, perfecto ari da. Eta gaina guain ikuste motivatu indela gaina pilotazo batzuk ona joitxula eta berare guztua sentitu dela eta ikusi zaio hor bertan, aktibidadekin jokatu tanto aurrera nola postu aldatu eta pelotai soltatuz eta oso txuku nahi da. Egia da, Sarasuak izan duen bezala, parejan Ansa ez dela, berea ematen. Normalen bera puskatu beharko lukela partidu, baina gaur Juanenea idenakin, ez dauke, beharra hondik egia esan. Ederki, guretzatu dio orain. Ez du sartzerik izan Anderrek, Ansa. Beste aukera bat izango du, ez. Pasatzen utzi dio pilotari, asmatu. Holan jo baitu, 19 eta 14, orain arteko alderik handiena. Bai. Eta partzialare, bai, ez? Nik uste dute 8 bat tanto segidan, o bamezkiela. Zazpi. Venga! 12tik 19 etorri dira. Eta aurkarina gustauzetak, esaten oso ondo egon diala irutzetak, bai Juan Carlos Sintxauspe eta bai Sarasua oso ondo ikusi dela partidua ordu arte.
Atzean jarri du sakea Juaneneak, iritsi da Ansa. Emman, pasatzeko asmoarekin. Barrenetxeak, garaiz iritsi da bere tokira. Ansa defentsa lanak egite aldera, hor oso behartuta sartu da. Ez zuen oiurik entzungo Ansak eta bada ezpadare sartzea erabaki. Bai, hori gaina azpitik soltatutako pilota izaten da, eta normalen bote indau irrebotean igual joango zen, da opera badaki hor sartu behar daukela. De poner ez da jongo. Venga. Espaldeko partez, berreskuratu du, Barrenetxeak sakea. Bai, gaiztotu ingo zekoan, Iñaki esan duen bezala Juanen, pelota hori. Bolarda, ona orain, Gorriek harrapatu nahi dute. Sakatzaile bikaina da. Barrenetxea baina ez du oraingoan asmatu. Asko! Hortxe du. Juaneneak orain pilota, baina honi ere Ormaren kontra joan zaio eta Aritz Juanenea, hau ez, txatxita etorri zaio goiti behera eta ezin hortik atera. Zer dan, posturia eta pixkate ondo remonta euskeo pelota hau frontoi hau txusen adek eta efektuen eraginez paetan nola itxastean pelota, Bai, ongi remontatuzke oso ben nola biltzen den, nola biltzea. Sakea endika ondo sartu da oso ausart. Antza bigarrena, Juanenea. Goikoetxea. Ander, jetxi! Pelota gesteko esan dio Barrenetxeak. Ederki, Juanenea berriz. Asko behartu du Barrenetxea. Beste aukera bat. Lehengo tokira orain ere. Orain gehiegi jetxi du. Bale, ondo aiaiz. Arriskatu egin du orain ere bai. Aurreko bi pilotak gakonak izan dira, baina hirugarrenak txapa jo du. Aurrekoan Antxak egin duen bezalaxe. Motxa margelitu da. Bai, motxa margelituek. Aurre xamarren pilota. Goiko posturakin, bera joan zaio. Baina ze, politia, ze bizitasun ikusian pelotaka da horietan, Bai, ematen nahi zaio, Zea, Juanena bera konfiantzakin dago eta ematen nahi zaio. Venga, bai! Mendika Barrenetxeak sakez 3 tanto egin ditu, baina 2 falta ere bai. Ez da guztu da egiten nun bait. Sakearekin. Kapora joan da, 18 eta 19. Zindet, entzun diogu Barrenetxeari. Ez, Ansai ez. Bai, Ansai. Eske eskua baten dio sakea eta ez du aprobetxatzen. Sakerreston bat ez du aprobetxatzen, Ansak. Ez tek asko sakatzen nahi, azken aldi honetan, baina ez tek izan degan, ez tek aprobetxatzen, ez tek eta biltzen nahi bate. Batez. Haidek velozideen baten bai, baina erdia eta behera gaina. Berdintzeko aukera Gorrientzat. Barrenetxea. Hau bai. Aurrekoak baino sake hobea izan da, baina ederki jarri du saskia. Antza bigarrenak. Gora, goiko txapara. 20 eta 18. Pata, me cago en tío. Dika. Bieren egin dituzte urdinek. Partida 30 tantora da. 2 tanto aurretik dira. 8 berdinketa izan ditugu orain arte. Azken zati honetan urdinak nagusitzen ari dira. Sakerrestoa ez teka bila goikoetxea. Tanto hontan. Eta intxauspek esan dio bezala. Ik aurrea junbertek atzien etorikoek. Botea jotzea, Barrenetxea. Seigarren pelota ez nuke atera beharko partiduan. Oso motela da eta nik ustez guri ez digula inolako... Mucho! Ez du berak atera aurkariek baizik. Hain zuzen ere ustez gehiago komeni zailako urdinei Gorriei baino. 19 eta 20. Egia da bi aholkularik emandako konseguko oso onak izan dira. Onak. Bai, intxauspek emandakoa, goikotxei lasai jokatzeko atzetik aurrea eta Igorre berak ebain nola esan dion, sakatzen duen zabaletik Ansai geldik ez zeoteko, presionatzeko aurre joan da. Beste aukera bat izango dute. 9. aldiz.
Erdinketa erdiesteko Gorriek, baina ikaragarrizko kerra izan du. Barrenetxearen sakeak. Bi kuadro pasatxokoa. Venga, Venga, valiente. Va. Beldurrez atera du, eta pasa. No te creo. Hostia. Hirugarren falta. Eske. Eta hirurak pasaren ondoren etorrietako falta izan dituk. Lehendabiziko pasaren ondoren labur gelditu zaio hurrengoa, eta beste biak luzeegi. Baina hirurotan lehenengo zakia pasa inda. Ez bia, te dekaiztin. Bota, bia. Juanito. Bia, iztin bera igateiztin. Bitan todo. Vale. Venga, a ver, Wain. Bizi xamarra aterako dute urdinek. Bai, eta tanto gehien pelota honai. Venga, haupa Ander, markatu. Goikotxe aurrean zain. Zabaletik amabiterdian bote eginda, Ariz Juanenea. Hortxe du aukera Anderre, baina ez du aprobetxatu. Aukera ona zuen zerbait egiteko, baina errematea txarra izan da. Ezkerpa eta askokin, eta gaina beitik gorako direzioan. Kostautik egia jodik. Oida. Altura ikararri. 22 eta 19. Juanenea. Pasa, oso gutxigatik. Baina aurreko sakea baino asko hobeto gurutzatutakoa izan da. Hiru tanto lortu ditu sakez. Juaneneak, Barrenetxeak ezalaxe, baina Venga, Juane Ander. Egia da. Estadistikek ez dutela dena erakusten. Sake kaskarra eskura emandakoak zenbakietan ez baitira geri. Zuk! Juanenea. Zuzen Xamar Jotako pilotaka da. Beti gora Barrenetxeak. Bestela! Asko! Atzetik aurrera etorri eta Barrenetxeak errebotera. Imanol Lanza prest erreboteatzeko. Bost errebotetik bat utxegin du, baina beste lauretan ondo moldatu da. Errebesez batzutan eskudestetan. Barrenetxeak gurutzatu gehiegi eta aukera eman dio. Ansari, pelota emateko eta tanto egiteko. 23 eta 19. Goitikan! Aurrean iruan egin eta horra aguanta. Da, ikusten zaio Ansa izea falta hoi, Igorrek esaten zion bezala horre, kanpo botadurako Barrenetxeak, baina defenditzeko pilota Barrenetxea eta abiture ez dain. Ansa zazpikoa doron behi da zeon. Hortxe ikusiko da. Aire! Goikotxea, Ansa. Urnietan arteko derbia, tantoa, aurrelari gorriak orain, 20 eta 23. Ez du ondo koordinatu jauzia eta pelotazoa. Bai, da ezkerpa eta gine ondo moitu dik baingon. Hau Imanol, Bai. Nik uste Juanen beak pentsatzen baino bota txikile guen dik jola. Bai, asko ze gaina. Bai, salta berrik etzeko. Alperrik saltoa. Eta hor deskoordinatu da dena bai. Hau egin behar dela esaten ari zen Ansa izan ere, 24. ondoren berriz ere. Baino. Atxeden atorriko baita eta ona izaten da markagailua alde dutela joatea. Hau ere pasa izan da, baina oso luze pasatakoa. Eta komerikoan. Aurreko faltako horatuz, sakatu behar. Ikaratuta seguru asko. Badoa, indar gutxirekin. Altura egokia izan da ordea. Aire! Barrenetxea laugarrena. Zuk! Ansari askotan egokitzen ari zaio erreboteatzea. Oso ondo erreboteatu du. Azkeneko losaren bila joan da. Berriz! Juanenea. Atenta urro! Era egin dio pilotak eta ezin. 21 eta 23. Uste baino gutxixi bat da pilota bai. Eroin da azpiko posturakin. Beko posturatik jodik. Bai. Eta gero horrikustek, botien eta pelotoi errebotea bilatzek, eta zeitan indik bota, errebotea nio. Barrenetxea. Sakearekin, asmatu ezin da biltz, azken bolada honetan. Bai.
24 eta 21. 24. Tanto aurretik. Joango dira atxeden hartzera. Eta puntu bat gutxienez eskuratu dute. Pasatzea junai horrekin. Benga, arautegiak, badakizue zer dioen. Venga, tanto guztik. 4 puntu irabazlearentzat, 27, 28 edo 29 tanto ginez gero 2 puntu. 24, 25 edo 26rekin puntu bat. Inizio ez zuzekat ikarri bitzetikela. Hortik bera punturik ez. Ez zintziot, Rebotean sartuken. Badoaz. Setetara. Herriketan. Euren iritziak elkarri adierazten. Eta berehala entzungo ditugu. Beraiek eta baita euren aholku emaileak ere. Aurreko pelotaz bai, baina horre harraekan betikan angulo harrapatuekenen arki juntituk eskerpa eta ikuitutako hor saiatu horrea guain. Oan etxeok, horretik, bai, hori, baina oain saiatu, porque oain tanto jungoituk eskerpa eta eustea, angulua pixkat, hola jarri berre pixkat eskerpa eta, porque aldi ningoik. Hora bira berren honeago zio, eskerpa eta eusteko funde zapaetea, ez jarri hola emeste aldi ninguzik eta. Angulu harrapa eta segiatza, ondo haide jokatzea igualdek, eskerpaeten hor milagro iketzen, gildaze. Errebotea hondik jarez bota, porque batek ez bestea ondo haideala. Pelota jokatzea bakarrik, haide atento, bi pelota honek haide esan diken eta hor indikane, konzentratu pixka da haide hoitan. Handikan aurra, pelote honeko emate jok, así que... Ba, izu oso onda izan pelotekoan, nini eta. Argi ez da. Oain emartiu, Hone berdin, Rebotan... Aurra eta parete ikutu. Ikutu pareta bilduripe. Ez que ez dakat ez tetik ikutuko. Ez. Alde ingozia. Ikutuko, Bestetan ez da ikutzen. Erditik, venga. Beak ekartzen indarra aprobetxau, Imanol. Eman gabe, beak ekartzen aprobetxatu. Interesgarriak izan dira. Bildurri gabe. Atxeden aldia eta baita bigarren hau ere. Euren lan egiten aholku emaileak eta euren ondoan Elena Azpeitia. Ja, konfiantza gutxikin ikusten jotan za, Bai, eta gainera nik uste dut hori xepera esan diola Igorri, ez? Imanol konfiantza gutxirekin bezala, ez? Urbildu ezazun basa ez nik. Ez paretik ikutxuko eta jole, nola ez du ikutxuko, bestetan ikutxe bali mau gaurre, ze ikutxukan ez dauge, Bate konfiantzi ez dauge, baina, bueno, oleko aztita, ber. Berra da, tentsioa lehen, partida tentsioa lehen. Beak lehenko nesantzian joku gehiagipe dabilela, eta ez da git horrena da no ez da, baina, bueno, horrein aiatu ja, eta oantxen pixka uste jenda. Bueno, puntua bintzat, ez? Puntu bat, bildu duzu. Baina, bueno, horrekin ezkia konformatuko handiga bintzat. Handiga noita marrak ez du da, eta berra aiatzegan. Juan Carlos, zuek ere ez duz oraindik amore eman, ez da gutxi horik ere. Ez da gutxi ere, oain arte indakua ez da bate, oain inberdia hemen tantok eta esan diot hortxe atento egoteko, oain ikan partidua hor da hola eta atentzio jaundiak inibiltzeko. Ederki, eskerrik asko bioi. Urrengo tantoa jokoan jarri dute, Goikoetxearen bipareta, hau bai. Haixe eskatu dio lehentxea Gointxauspek Goikoetxeari eta zeinen ongi bidurtu duen bipareta, 22. tanto eginez. Beak landudik, tanto hau, Goikoetxea beak lan hona indik eta azkenen esku etorri zaionen ezin hobeto bukaudik. Zortzina tanto bukatu dituzte bi aurrelari Urnietarrek, 22 eta 24. Pilota aldatu Barrenetxeak. Atxedenak mesede egin dion Hernan Erdi sakatzeko garaian. Asko behartu du Antza. Gurutzatu, baina ondo jarri da Imanol, defensa lan egiteko. Barrenetxea, oraingoa ez du behar bezala gurutzatu. Eta aurre hartu dio Imanolek. Hortxe du, nahi duena egiteko Urnietarrak. Gurutzatu. Defentsa lana Goikoetxeak. Hortxe du Anderrek erasoan hasteko modukoa. Tanto. 23 eta 24. Indarren errituta itzuli da Ulkitik aurrelari gorria. Bai, bera, iraminik enoain, be pilotazoekin luzatu eta ezkerpa eta ukitu eta oso txukun. Aurrengo bi tantoitan. Bai, eta oanenea pasadindik eta utzi balu hemen erreboten hilkouan. Nahi zantza hemen atzeneon. Berdintzeko aukera
Goikoetxeak eta Barrenetxeak. Imanol. Salbatu du piluta hori Barrenetxeak, eman orain Antsak, baita Barrenetxeak ere. Ez! Juanenea. Barrenetxea. Eutxi Antsak, hortxe du, zerbait gehiago egiteko modukoa. Erkestatutakoa Juaneneak, orain ere bipareta tanto, 3 jarraian Ander. Momentu eharren indako tantoak. Bai, nahi uste hau pizkat kargau intzai jola eta golpia aurre estiotik tira jola, baina bueno, aurre markagailua hilotzek. Eta Antsa, bate konfiantzai gabe. Bai, batez. Oain eukitxik aintzea pasatzen dago pelotak. Eta eskerpa eta ukitzeko, edo zuloa botatzeko, edo zin gauze, baina. Antzu dabil, Antzu. Barrenetxea. Eman da atzeratu du. Bai. Gehiago. Pasa egin dituzte. 24 eta 21 atzetik, joan dira atxeden aldira eta beste 4 tanto jarraien eginda. 25 eta 24 aurretik dira, hauek ere jakina. Puntun bat, gutxienez izango duten, lehen da biziko jardunaldiaren amaieran. Eta ematze ogor, Barrenetxeak, nola astindu du pelota. Goikoetxea, tanto. Konfiantza hartuta da Bilbata eta konfiantzarik gabe bestea. Bai, bat ez da aprobetxatzen nahi sakerrestotan, ez dio Barrenetxeak ez dio kentzen, velozia ematen dio, baina goi aurrerari batentzako, Antsa bezalako aurrerari batentzako pilotaiko hoben die, velozia ekin heldu den pilota. Bai, eskerpa eta naiz lehenengotik eskerpa eta ezukutu gurutzatzea behintzat bintu beharliki pelozia. Baina beak aurreneko tantutan esan dik, sestotik aldein, jola. Ez zeuk ikustoa sestoi. Goikoetxea, iritsi da. Ondo Juanenea beste aukera bat Anderrentzat, eta bere tanto izango da. Eta lehen etenaldiak mesede egin dio bikote urdinari, 5 tanto jarraian egin dituzulako, eta orain berriz bigarrenak. Batik atzelariari, o aurrelariari. Goikoetxeak egin ditu nik uste... 6 tanto segidan matzatek. Eta 27 iritsi direnez, bigarren puntua ere eskuratu dute. Iraulia eman diote markagailuari Goikoetxeak eta Barrenetxea laugarrenak. Mendikaren sakea, ondo erantzun dio Antsa bigarrenak. Juanenea. Goikoetxea, Antsa. Errebotera bidean jarri. Aurre zeramandu Juaneneak. Pentsalana ondo orain Imanolek. Hortxe du. Solo! Geratu horrean! Aire! Goikoetxea. Aire! Ondo, Juanenea. Ikutu egin du, barruan izango da, ez? Txapa jodu. Alde india. Azkenean lortu dute, 25 egitea urdinek. Aldatuta zeuden. Bai, aldatuta haitu jokatzen. Barrenetxe aurrea pasada. Aurrea pasata zean. Eta Goikoetxeak sartu balu tanto hau, beste tanto bat, bere zakoeko. Ze pelota? Seigarren pelota ez nuke atera beharko partiduan. Oso motela da eta nik uste dut guri ez digula inolako onurarik egingo pelota horrek. Ez dute bereiek atera, aurkariek baizik. Sakea Juanenea, beti gora erantzun dio Goikoetxeak. Barrenetxea. Antsa.
Goikoetxea eraman bai baina gozo gora. 28garrena haze partida bukaera egiten ari den Ander Goikoetxea. Bai, asa ez teke egiten aita. Hemengo pelotan Barrenetxeak etzeko ezarrein esku utzizeok. Eta guendik gobi utzizeok Goikoetxeak. Ba, eta gaina bera lekuzkanpo. Zabale egon da. Bera gaina zulua utzizeok bastarrea botatzeko. Beste gartia aprobetxatu. Oso ondo, pelotaka azkarra eta indartsua jota. 28 eta 25. Lehen zenbakietan parean zebiltzan aurrelariak orain 13 bukatu ditu Goikoetxeak eta 8 Antxak. Orain bai, ezkerpat eta ikutu eta tantoa berak egin du. Hostia, 26 eta 28. Igorrek esatezion hoxe zen. Asko arriskatu gabe, aprobetxatu velozidadea eta impreviston harrapatutak eskumutirrekin horrindun bezala eta... Gelditu bagarrik. Claro. Bai. Beste tanto bat lortzen baldin badute, puntu bat balioko du. Baina, egiten ez badute, punturik gabe gelditzeko arrisko handia. Pega, 28 egina baita daude, Goikoetxea eta Barrenetxea laugarrena. Juanenearen sakea. Barrenetxea. Orain bai. 27 eta 28, ez nazen hasita. Imanol Antxa orain arte bat ere jokaldirik egiteko gauza ez da izan, eta orain bi jarraian zein baino zein hobeak. Erraztu izin de kaskarra ezen, 13. kuadrotik ezin detxek gola pelotei tira aurrelaie pasatzeko. Ezin dek pasau. Berdintzeko aukera orain urdinentzat, sartu egin behar izan dugu Goikoetxeak, nola edo ala, barruan, Juanenea. Goikoetxea, Imanol. Pasa egin du, errebotean orain lanak endikarentzat, oso zaila zen baina eraman, eta zer egingo du orain. Imanolek gurutzatu baina pasatzerik ez, beste aukera bat izango du. Oraingoan barrura, endikak eraman, berriz ere bila, Antxa. Ez du helburua lortu. Lanean segi behar. Juanena, ederra pelotaka da. Oso da. No. Vuelta eskatu dute. Vuelta. Es. ¿Qué? ¿No se ha movido? Que no. Y este mucho. Netzako ez da vuelta, Ez. Netzako ez da pentsatu. Gaina boti egin ez dezeko eskerpa eta barrun, eta illa ezinezko pelotaka deke Barrenetxean zau. Bai, Barrenetxean zau. Hortxe ikusiko dugu, ondo gainera. Arki ikusiko jo. Hortek behi datuta berri zenbat, pixkat denbora izango zula. Juanenea be burun gaina etortzen zaio eta alde bateak kendu errauke. Ez daukena da hortik desagertzeik. Luze egia, Juanenearen lehen da biziko sakea eta pelota aldatu egin behar, nahi eta nahi ez. Barru askatu egin baitzaio. Bata, ozeo. Batare nik uste hautsi dela ez, partida hasieran. Bai, hausita zeo. Zin daude. Zin daude. Euskatu ez direnak. Lau, azeko di beraien ibitzen dena? Beraien hori? Ia izta. Nabek saketik ondengoa, luze? Birua, venga, Imanol. Venga, bigarren sakiak, venga. Erremonten aurreko pilota zoi bestelako askotan izaten dira. Emandako pilota eta kentzeko denbo gutxi. Hirugarren pelotare nahi behintzat gustatu zaiz, pelota politia gutzak igual. Pelota bizia, ez oso bizia, horrekin saiatuko dira 29. tanto egiten, kendu dio Goikoetxeari. Hortxe du Imanolek. Kutxu! Ostia! Oso behien hartu dik. Oso. Eta ze aukera galdu du. Bai. Esku pilotazun da azpitik bipar eta paraje hortan bi kuadron jo izan dota. Berotu egin dela esan dio Imanolek lagunari. Baina oraindik beste bi aukera badituzte partida irabazteko. Barrenetxearen azken sakea izan da. Hau ere bukatzera joan da Imanol. Ondo defentsan Goikoetxea.
errebotean lana Barrenetxearentzat. Juanenea. Goikoetxeak, eraman Imanolek, harrapatu eta kanpora joango da. Uzteko, eta 29. Ez dago, emozio gehiago eskatzeik. Bai. Motx, ikutu. Bai. Bai. Irua. Bai. Lehen irua atera dute eta pelota berarekin segitzeko asmoa dute entzundugunaren arabera. 29. 11 berdinketa orain arte. Tanto hau egiten duenak 4 puntu bilduko ditu eta behin-behineko sailkapenean lehendabiziko postuan jarriko da. Juanenearen sakea. Barrenetxea. Antza. Ondo. Eutsi Barrenetxeak. Utzi Antsak. Juanenea. Antza. Alboti jodu, pilota errebotera. Eskuiz Barrenetxeak errebotea dezan. Mugitu egintzaio, baina eramandu Imanolek. Hortxe du, aukerakoa. Pasatzera joan da, Endika gutzi. Atera da errebotetik, eraman Juanenea. Gurutzatutakoa. Ondo, Goikoetxea defentsan. Antza. Haze tanto azkenekoa iritsi egingo da. Gaiztotu gainera. Endika. Hau da emozioa, hau da tensioa. Goikoetxeak eta Barrenetxea laugarrenak eramango dute. Lehendabiziko sari potoloa, 4 puntu. Eta haze bukaera 18 pilotakara. Bai. Tanto eharra azkeneko gure, emozio handikoa, eta, bueno, pixko kosteintzaioa ritmo hartzen daola, eta baina bukaera oso politia ikusi du, eta tanto peloteatuk, eta, bueno, txukun. Bai, nik iriztak partido oso politia ikusi deula, eta azkeneko tanto hau partido tantua. Beste bat egin dek ikusi. Dotore. Azkeneko tanto hori bitua eta satu txuzunak, buah. Hostia, azken aurrekoan, aixa hialitu nahiz. Uzten justu alitu nintzala, eta azkenean pasa hain nahiz. Antsak egarruan nola botatzen zuen azkeneko tanto. Zorionak. Zorionak. Arki. Hostia. Ondo hasi dira. Ondo ez oso ondo hasi dira. Eta batipat sekulako konfiantza emango dio Goikoetxeari. Gaur lehendabiziko partida honetan egin duen bigarren zatiak. Biak pozik izango dira, baina behar bada armenago, Elena Anderren irrifarrea. Bai, hementxe daude. Auspari jaia buelta eman ezin da, baina pozez txoratzen esango nukainik, zorionak bihoi. Bueno, Iñigok esaten zuen, Endika pozik izango da, baina behar bada Ander oraindik gehiago. Bai, oso pozik. Tensila hondiko partidua izan dua, takada asko inditu, beak aurretizian, geho gu jartze ginen, geho berriz pasa indidue. Ez da egit, tentsioa kontrolatzen deiko lan izan duet, Endikak oso hainduia, eta txapelketako aurreneko garaipenakin oso guztua. Bueno, Endika hor kolpe handi xamar hartu duzu, baina ez dizu kaltea egin itxuraz. Ez da egit, kanpotik igual ezan antzemango, nik eixo antzeman dut egia esan bastante fuerte jodia. Eta azkenean zuk esan duzuna, tensioa egila da, eta nik esango nuke, Anderrek ez da egit konfirmatuko ja, baina final bat bezala hasi deu txapelketa. Hasi deu ematezun gaur zala, finala. Nik sensazio inakan bai barrun, eta gure artean ere bai, ez? Ematezun pelotazo guztik oso garrantzitsuk ziala, eta oso zaila da tensio horrekin jokatzen, eta nik ustez, saketan indako akatsak, gero bat edo beste hola pasatzea june izenak, nahi horrekin akats ugari, baina, bueno, lehenengo eguna da, 4 puntu atetxugu, eta nik ustez oso garrantzitsuk izango jala. Bueno, bigarren etenaldira 21 eta 24 atzetik joan zarete, eta sekulako erreakzioa izan duzue, hor Jun Carlos Intxospe, aholkulariak, Anderri, zeuri esan dizu, tira, ezker hormari begira bezala jartzeko gorputza, eta erreakzioa sekulako izan duzu hortik aurrera, konfiantza handiarekin ikusi zaitugu. Bai, hainitzan barrua jokatzen, hainitzan erabat, eta hor deskansotan bai aurrenekoan da bai bigarrenkoan Intxospe gauza berrin esan dia, itutzeko ezkerreko paeta bildurri gabe eta juteko airea. Eta zazpi aldian ez deoteko, Endika hor daola eta lasai usteko pelotaik. Eta kasoin diot eta egia esan arriskatut eta gure aldeateia eta oso pozik.
Bueno, emozioa ere, ez zaio falta izan azkenean partiduari txapelketa hasteko modurik onena, ez? Halaxe da, eta lehen osan dezunan arira, azkenean intxauspek eta baita nik ere, ez? Azkenean orientatzea ditugu aurrelariak nola baite ezkerreko pareta ikuitzeko, noik dominatu eta beak bukatu inbiardulako, baino oso horreza da esaten, eta oso zaila da iten. Eta ematen du pelota guztik oso eskura hartzen ditula, baino 3 eta 4ean pelota oso bizi dator, denbora gutxi dago pentsatzeko, eta zorionak gaur handerri indun partiduagatik, zeba nik uste erritikan aurrea bere tantoak oso erabakigarriak izan diala, eta esan dezun bezala, tentsioz bete-beteak eta 4 puntu nik uste garestiak. Bai, partidua bete-betea iruditu zaigulako geuri, eta 11 berdinketa izan dituelako. Ander, ez dago beto asterik txapelketa, ez? Tira, partidu bakarra da, baina 4 puntu... Minus baten utzita, ez? Igual. Ez oso guztua, aurreneko garaipena lortziakin. Beti lasaitasun handia ematu. Txapelketa bat galtzen haste alimaztea urrengo partidua oainik eta tensionatu juteztea eta garaipen batek berriz urrengo partidua oainik eta lasaitasun gehiokin eta hobeto prestatzeko aukera ematiz. Zorionak bioi, eskerrik asko. Eskerrik asko lehena. Amaitu da remontariko lehen dabiziko partida, 4 puntu bilduta joango dira etxera Goikoetxea eta Barnetxea, 2 punturekin, Antza bigarrena eta Joanenea, bigarren neurketa jokatuko duten pilotariak prestatzen ari dira eta berehala ikusiko ditugu lanean, Burriza, Zubiri, Segurola eta Azpirotz. Iazko irabazleetako bat ikusiko dugu bigarren partidan. Javier Urriza, joan urtean Ibon Zalduarekin, lortu zuen erremontari irabaztea, aurten garantia handiko beste atzelari bat izango du Bizkartzain, Aritz, Zubiri, Goizuetarra. Botillero lanak berriz, Sebe Arzelusek, egingo ditu, antxaratzen ari dira Javi eta Aritz. Iñaki Agirre Gazteluk finala jokatzeko bikoteetako bat aukeratu du. Beraz gaur ere favorito izango da berarentzat. Eta hemen aurka egingo dion bikoteetako bat. Gaurkoa Segurolak eta Azpirotzek osatutakoa. Ekun berria da erremontarin. Gaur 3 berrietako bat bakarra bera ikusiko dugu. Atorren astetik aurrera, Ezkurra bigarrena ere hementxe izango da eta baita Kemen Aldabe ere. Failearen ondoan jarrita, txaloak 4 pilotarientzat, aukerak eta egiten ikusi ditugun uneko irudiak dira hauek, Iñaki favoritoak gorriak. Neretzako, bai. Nik beti Urrizak garantia ematen dut, eta neretzako txapelketatan puntu bat iotzen pilotaria da. Eta gero, konfiantza ematen dit Zubirik handie, txapelketa uste desente jokatu julako berakin, bateko sardoana dela hasiera hartan, binakakoa eta dena, eta ongi molatzen dien pilotari dielako. Zeba, aquí no escapo casi. Joseba Etxeberria. Aurrea bilok, atzea bilok, Etxeberria bigarrena. Venga! Azken bolaran hemen jokatu zuenean Mirudia baserriko izenarekin jokatu zuen aurrez Etxabi bigarrena bezala ezagutu denuen. Hirugarren pilotarekin ekingo diote neurketari. Urriza eta Zubiri Larregaingo Sagardotegeren izenean arituko dira eta Segurola eta Azpirotz berriz Petritegikoak. Anda, anda, venga, ánimo! Azpirotzek aterako du. Aire! Urrizak erantzun airez. Aire, si no! Otelester ezin izan du behar bezala pelota saskian sartu, lehen da biziko tantoa urdinentzat. Vale, Javi! Borrón!
Iba a entrar. Te metía, ¿no? Venga. Hemen garbizeok estrategia, Ik esan dekan favorito horri kentzia pelotia, urrizari. Boti einazi, o buruz gain pasa. Hoi da. Venga, Ez du aipatu leno, eta azpiroz beste frontoen motzetik etorri da, eta oandiken nik ez dut ikusten konfiantza hundia hartu du nik, baina pilotari oso egokia da, eta saketak entzen dakina, eta gero segurola ikusi urriztan kontra partiu bat baino gehiago oso ongi jokatzen, gainetiken pasadenak eta ebitatu, eta baina, bueno, ikusi merda. Lehen da biziko sakea luze atera du Azpirotzek. Aire. Hautxera bigarrena, oraingoari erraz erantzun dio Urrizak. Ez du kentzerik izan urrengoan Xabi. Lau piloterietatik 3 nafarrak dira. Tokia badu Zubirik. Aire. Nahi adina gurutzatu. Barruan ondo segurola. Geu. Aire. Sino. Aire aurrea. Behartu egin du atzelariak Urriza eta orain segurolak aprobetxatu. Bi eta huts. Bai, eta horre itik mina segurulak, atzetik aurrea jun, eta horre beko posturatik oso golpe politxezegik, eta beti oso ondo altxatzegi pelota hor. Oso ongi zeuke gaina neurri hartu, hor rebotea botatzen eta tanto asko ikitxon modu hortan. No he hecho nada yo, venga. Poco a poco. Vale, venga. Bi eta huts. Azpirotzen sakea. Aire. Txaparen gainean, hori ez dago eramaterik, baztertu egin da, bada ezpada ere, baina segurola bat eta bi, Urrizaren lehen da biziko sakea, dirua gorri, nabarmen xamar dago. Bai, eta saken aurreneko egin dituen 3 sake, ez ditxik onak egin, Ez dit bate bitu, Eskerpa eta Azpirozek. Urriza bezalako kontrario teukita aurren gaina, pentsatu arroka aurreneko momentutik, lana harrikentzea dela. Bai. Eutxilena, Era. Aritz, Zubiriren, lehen da biziko sakea. Segurola. Aire atziago. Aire. Aurrea. Segurola. Aire. Hirugarrena jarraian, Aizarna Zabalgoak. Aire. Ipareta hori arnaz harrapatuko du Urrizak. Eman orain, baina ez, txokotik txokora nahi zuen moduan. Venga, si no. Urriza. Hau bai. Asko, Zubirik eraman. Erasoan Urriza ritmoa markatu nahian, hirugarrena jarraian du, Azpirotz. Zubiri. Bildu. Aukerako pilota Urrizarentzat. Estormatu. Artua egokia eman dio. Aizpuruk. Zubiri. Erki ezker horma ikutuz. Segurola. Tanto gogorra doa. Bukaera. Ona falta izan zaio kanpora. Egin dio ies biparetak segurolari. Ondo botata bipeta izendek, Eskerpatek ikaragarri botadik. Eskerpatak ez, frontixen. Bai, asko botado bai. Zune, ematen hainbeste joan martzunik eta zera bezala, salpikatu bezala. Eta pelota hau etzetak iruditu gola asko ibiltzean ikan, alkarrik endu ezin da ikuste txiat, bi aurrelaiak. Pelota honi buruz. Xabi Azpirozek partida esadurnek esan du, pelota kaskarra, eta hau ez du bateako ez da oraingoz. Esan dugu bukaeran, esan gero ateratzen baldin badugu. Bina. Venga, aire. Aire. Aire, si no. Asko. Siete. Ai, altura. Ez dio nahi adina altura eman, baina tanto izan da ala ere, baina seguru lan da.
3 eta 2. Yo la primera y la segunda requería dar. Acuérdate, cabeza. Ánimo. Ahí. Eta aurreko pilota hau, defenditzeko, hobea atakatzeko baino, Bai. Hostia daik ez du hartzen pilota horrek. Ez dik hartzen, eta hemen esku etorrezeko Zubiriri kastigatzea juntek bere indar guztiekin tiratzea, eta ez dik seston sartu. Hirugarrena lehorragoa, soinua ere bai, pisua gehiago nabaitzen daia eskunda bote itekon. Bueno, ikusiko du nolakoa. Pelota hori atera dute gorriek 6. tantoa jokatzeko. Azpiroz. Lazai. Urriza. Atira gutxi eman. Urriza gaidez minez tezan. Bildu! Horixe egin du. Lagunak eskatu diona eta pelotak oso irtera arraroa izan du frontisetik. Urriza jokozkan pultzi nahian, ondo orain Zubiri. Venga, si no, Kontu bita! Pelotearen norabidea aldatu du, bipareta ondia izango da. Iruna txaloak Javi Urrizarentzat. Bien aguantado. Bai, eta earki abisatu zeo Gazpirozek, kontu bipeta eta inbertzian korrikan abilatu ja hoi izan ditonen. Azpiroz beha bajaudek, zazpigarrengo kuadroa defenditzea. Eta aurreneko partiduko bino pilota bat juxiok ematetok. Bai. Da biparetak eta bota arrauzkea bestela. Lartuko ditu, bestela peloteon. Paliza hundi hartuko die. Partidako 2. berdinketa. Aukerakoa nahi duena egiteko modukoa. Deja da, oso ona Javi. Oso atzera joana zen. Segurola eta aurrean gelditu den tartea aprobetxatu du Urrizak ez ustean. Zapa gainean deja da dotorea egiteko. Dotore indik, asko arriskatu gabe. Moztuta bezalaxe, indar gutxikin. Lehen da biziko aldiz, aurretik dira gorriak markagailuan, sake kaskarra, Zubirik egindakoa erreboten jarri du, errestoa Segurola oraintxe du aurrera joan eta bukatzeko aukera, berriz ere atzera, ematera Zubiri, aurrelaria pasatzera, Urriza. Erra da, errebotera, pasa egin du. 5 eta 3. Gerri-gerrin hartuta emandako pilota zen da rebotetik asko atea da hori. Horratik de politia, remontia, ez velozia hartu duen horrek erreboten. Kolokatzeko horret denboik eman. Bai. Zapaldu indik. 3 tanto, jarraian egin dituzte gorriek. Venga, ese Sakaritz. Zubiri. Vale. Luzegia lehen da biziko sakea. 2021 ez ditu berak nahi zituen emaitza lortu orain arte Goizuetarrak. Aukera ona izango du txapelketa honetan. Bidea zuzendu eta joko hobea eta emaitza hobeak erakusteko. Sake ederra izan da 6 eta 3. Venga, beste bat. Elkarrezketan, Zubirik esan du euskaraz hitzen bat entzuten baldin badugu, berea izango dela, baina Urrizaren beste bat hori entzungo zenuten. Ondo Urriza pelota nahi zuen tokian jarriz, aukera hobea izango du hau. Segurola. Vale, Javi, está bien. Hankak. Zainak eta. Pelota honekin zaila deke Urrizek entzia. Bai, pixkanaka bere legea ez den nahi da. Hoi kantxan erdin jartzen da, eta ezkerparen daukitu zuloa, eta defenditu asko. Hirugarren tantoan gelitu dira ez atzera ez aurrera. Segurola eta Azpiroz, hasiera txukuna mandoren. Azte pelotak ala joden orain. Azpirozek. Bai. Agotale. Barruan egin du potea. Behin eta berriro ezkerra horma ikutu. Azpirozek.
Urriza jokoan sar ez dadin. Jetxi orain. Zerrein nahi duen, argi dago, badakiela eta lortzen ari da zenbaitetan, baina ez beti ona! Ona! 4-7 Beñat. Ona izendek, lehenengo pelotazuekin Urriza zabaldu hazidik bipeta horrekin eta Dotore, eskuz bezala gelditu di pelota. Arki bilatu eta azpi-azpitik, xoabe. Arrisku, saskin gelditu. Hau izendek ona, pipa eta hau. Eta bain ikusiko jo nola gelditzen. Amaz viva, Javi. Nueva, pelota bizi, Bai, bizi da ni uste gure aukeran hartzen daula. Azkarratera dute. Unerik txarrenean behar bada partida hasi denetik. Aurretik abiatu baitira, baina aspaldi honetan aurkarien menpe daude. Urrizar, esan du, baina nik zergatik esan ote du bote handia arte eta tanto izan baita. Ikusi do, ja, ze norabidea zamakin pilota horreta konturatu da. Gelitu dela lekuz kanpo. Perfecta, Javi. Haupa. Pelotak adajo dituzte. A nuestra, Atera berri duten pilotarekin eta berriz ere euren pelota zeken hori plazaratu dute Urrizak eta Zubirik. Ondo, Zubiri. Urola. Azpirot. Javi, perfecto. Iatea intzak, ez kusitu. Eta pelota Zubiri ondo etortzeko. Fixate denbori ematen zego kolokatzeko. Eta buen asko ingoik pelota honekin Zubirik. Hortxe duzuen Nora. Joan den pilota hori, arriskuan harrapatu du paretaren kontra Xabi Azpirotz. Politxa. Bederatzi eta 4. Gorriak nagusitzen ari dira. Felipe hitzaio pilota hori saskian. Segurel hori. 10 eta 4. Sakez zuzenean lortutako bigarrena. Hostia. Ta mierda. Dios. Sere Artzeluz. Jalista profesionala izana. Paraz Javi Urrizaren entrenatzaile ibilitakoa eta erremontera etorri zenetik. Arekin esku ibilitakoa bote handi egin dio berriz. Azpirozi eta ies egiten ari dira markagailuan. Bai, Zubiri ongi erasakatzen eta bigarren, segurolan aurreneko pilotazo egin minezto iten, da Urriza aida 3. pilotazioan aprobetxatzen. Eta normalen defenditzen, urdinek. Azpitanto egin ditu Javi Urrizak orain arte. Hau ere, sake oso ona. 12 eta 4. Bai, direzio onak ine sakatzen eta gaina hor 6 erdia 7 egia eta hortikan itxatxi eta baldin bai joa zaila deketatzen pelotia. Baina, nahi hau baina, bega. Irutanto sartu ditu Sakez. Zubirik. Hau guztegia izango da. Bera ere konturatu da, jo orduko. Paritz, entraba a quitarle, vega. Kuadroan dagoen marra gaindituko zuela. Bigarren aukera. Atzelari gorriarentzat. Segurolak errebotera. Bertan gelditu da. 5 eta 12. Hostia. Bata. Venga, ánimo. Venga, aire si puedes ahí. Sí. Albotik ateratzeko esaten ari zaio. Etxebe bigarrena Azpirotzi. Venga, Xavi, Venga. Venga, la suya, la 1. Lehen plazaratutako pelota biziura. Ekarri du berriro, baina Sakarekin ez du askorik asmatu. Erando xamarra abiatu da.
Segurola. Zubiri. Pelota jartzera joan. Cabeza. Aire! Hau ez dio Urrizarik entzerik izan. Eta orain komeria, baina sartu egin behar izan du. Urrizak azkar. Eraman hori ere, Zubirik. Nahi duen egitekoa, Segurolarentzat. Errebotera. Zabalera abiatuta zegoen Zubiri, haze bi pelota eraman dituen Urrizak. Bien tartera bi pareta luzea, osona. 6-12, merezi zuten tanto hau. Asko defenditu du tanto ontan, gorrik, Eta zail asko eman da. Joder, como abierto, tú. Azkenen konseitu du, tanto urginek, baina beharki kostata. Nik uste bi bikotek jokau dela tanto ontan ondo. Bai atakantek eta bai defenditzen jardun dianak. Ondo Urriza hor. Baita Segurola ere. Zabalera abiatuta zen Zubiri eta nahiko meritua badu. Nola eraman duen pilota hori. Gero errebotea ere bai. Bai. Zaila errebote hau, Horrelakoetan ez du beti erasoan aritzen duen bikoteak saria lortzen, baina oraingoan bai. Baina pelota gadaguna jota gaina. 6-12, orain arteko tantori bizdiratsuena ikusi berri dugun azkena. Gorri. Segurola. Ies egin dio Zabalera Zubiriri. Velozia, handi xamarra, pilotak da berare soltatzea egon da. Bai, eta beti, nik esateiat, eskerpetei gutubeko peloti datorrena, zuzena datorren nahi. He visto bien. Tiratzi ez gain arraza izuten, baizik eta sujeta hau. Eta barru ebitzeko pelota izitek. Eta alba da azpitik ogoitik. Kostadutiko lartu ezkan, Zabalea. Eta pixka gehiu heltze baiok, eskerpaetik jota, kale hau ere. 17 minututan, 17 tanto jokatu dituzte hau 18garrena da. Bote laburra egin dio Aizpururi. Urriza, gurutzatu, errebotean zain geldituko da, kanpora egingo dio. Ondo, Xabi. Venga! Aurrea! Urriza. Ondo. Bien, Altatzat, hartu dute, ikutu duelakoan, 8-12 epailari begira gelitu dira eta Oskar Urrutiak esoa jaso, eta falta dirazi, bueno, lautanto jarraian eginda, pixka bat gerturatzea lortu dute, sikira. Eta Azpirozek oso pilotazo honak kontan, konfiantzakin, da horre nola gurutzatu duen, da tanto eharra. Azeratik ari dela iruzta nahi ondo, botia inazten, da behintzat alegintzen nahi dek Urrizei kentzen pelota. Busca, si no. Vale. Azpiroz, iritsiko da Urriza, txikitzera joan dago iti bera, zaizuen ordea, eta tokitxarrera. Vale. Segurolak ederki, erantzun dio hemen Zabaletik, baina gero, gaiztut egin zaio pilota. Erdi bide ni. Estamos con al 5 todo el rato. Seguimos. Estamos jugando al 5. La vía. La nueva, Y ahí. Al medio. Javi, muy bien. Cabeza. A medio frontis. Bigarren pelota atera dute, pelota bizia. Urdinek gustoko zuten hau, eta ikusiko dugu. Nor moldatzen den hobeto. Aritz Zubiri. Segurolak, askorik ez zuen besoa nahi zion eidan astintzeko eta azkenean ezker horma ikutu behar izan du 14-8. Segurolak dena Zubiri bota nahi dio. Bai, kentu, buru noizeukik. Pasatzea Urrizaiera bat, eta batzutan. Zubiri. Oraingoan. Urrizak utxe egin du, pelota
ezker horma gehiagin jota. Beakin. Beakin. Venga. Opa, Gorriek ateratako pilotarekin, ekingo diote urdinek, hau da, bigarrenarekin, pelota oso biziarekin. Bederatzi eta 14. La misma, Venga, va, perdón. Va. Aire. Hey. Duze. Norabidearekin ez du azken bisaketan askorik asmatu. Ez kostautik esakatzen, beko posturatik da, hortik zailago ere, kentzen. Ari Moritz! Aire! Baina bete atera du. Seguro da kartzelaka zijoala jo behar izan du. Atzelaria hortxe zuen, baina Urrizak berak eman dio pilotari. Azpiroz intentzio guztiarekin jokatzen ari da pelotakada guztiak. Bote egin eraztera, edo pasatzera. Edo maitutzera. Urrizak eroso joka ez tezan. Errebotean orain. Seguro lak. Urriza. Bildu! Ez! Hau, oso na iritsiko da, aukera, ez zuen, espero, buena izango zenik eta gero komeriak izan ditu segurolak. Hau, ezto dago da, eraman Xabik. Ara, errazen hau txegindu Urrizak eta la mierda, hombre. Orain saria azpiroz egizan du. Da, kasu hontan lehengo alderantziz gertatu da, defenditzen nahi judienan alder hori da tantoa. Pilotan latza defendi jutua. Pelota zaila, amantik azpirozek, Oso zaila. Moztutako pelota hori. Eta ez dakizu nola ospatu duen Etxabe bigarrenak urdinen, bueno, kasu honetan Urrizaren akatsau urdinentzat tanto izan den hau. Amar eta 14. Venga, Javi, opa. Está bien. Hay que seguir ahí, Va. Azpirotzen sakearen zain. Javi Urriza aurrean. Pasa. Hartu arrantza, Lasai. Pelota motelagoak aterako zituztela. Uste zute partida horretik horriek bat atera dute oso motela, beste bat ere badaukete, 6garrena nahi izan ezkero, bizia atera dute eta ez dakipa. Gero jakingo dugu asmatu duten edez. Segurola. Lehen da bizi errebotea jo du, ematera joan gero. Aritz, 11 eta 14. 15 eta 9 atzeen hartzera joateko aukera izan dute, baina gero tanto jarraian egin dizkiete aurkariek. Eta partidan sartzeko asmoa izango dute. Betean jo du, aurreko frontispeko kamara babesten duen kutxatxoa. Zubiriren pilotakarak. Eta Azpirozek lehenengo saki behintzat beti luzi ingurula esandik, pasa ingurua. Ai. Venga! 12 eta 14. Esan da inoixe da, ez da hobekio asmatzeik. Ez. Hiru tanto zeramatzan sakez, Zubirik lehen da bizikoa du Azpirozek. Markagailua ez dutzen ari dira. Oso atzetik ibili ondoren 12 eta 4 ikusi ditugu. Horrengoen ere ez dio sartzeko baimenik eman Urrizari, hortxe du Beñatek. Amabost eta 12. Beñati ez dakit, mugitu intzaion pilote hori frontisetik aterata eta ez du nahi bezain ondo jo. Vale. Bota imerrin azkenean momentu zabale entziak. Bizok? Bizka zabalea eta karga ure, bai. Beak esan duen bezala xe. Chocotil. Mucho huevo. Nos han venido, venga. Olvídalo. Aurreko partidako botileroa Juan Carlos Intxauspe eta Igor Sarasua izan dira.
eta eginkizun horietan Txabe bigarrena eta Sebe Artzelus ikusi eta entzungo ditugu jarraian. A ver. Serenidad. Vibrar un poco las piernas como Nadal, Javi. Como Nadal, vibrar un poco las piernas para relajar. ¿Cómo estamos jugando? Estos últimos 4 tantos que habéis fallado es porque vais valiente y porque tenemos que arriesgar. Pero el resultado es engañoso. Íbamos ganando fácil, jugando muy bien, Aritz, sacando muy bien, mandándole muy bien, dejándole los rebotes largos a Urriza, animándole, cubriéndole cancha. Estamos jugando muy bien y Urriza, tienes que jugar a botarle la pelota a Segurola y a Azpiroz que le venga arriba. Estamos jugando bien, estás jugando con cabeza y con determinación. Al que juega valiente y asume riesgos, le puede ocurrir que falles 2 veces, pero tienes que seguir así de valiente, Javi, porque había hueco, procedía lo que has hecho, procedía. Entonces, la pelota de ellos está poniendo ya más goma. Si te gusta Aritz, sácale la de ellos, porque hay que hacerles botar, y con esta pelota les podéis hacer más daño. ¿Cuál es el tema? Que no juguemos recto, que juguemos por pared, botándole. Ahí es donde está nuestra clave. Cuando hemos acertado a cruzarle a medio frontis, cruzarle al 7, ahí es donde somos superiores. Y no le... Joder, ikutu paetan, eta bestela rebotea. Uste, rebote garbila joste bai, Javi tortu zaik, bota rebotea baino. Oide bai, txamainen bai. Txamainen una jota eskerpaetan beti estraño ditu, baki, beti. I, jokatzen nahi gaituk, oain jokatzen, eta alkarrekin itzein, eta animo, venga. Oso ondo. Azeran aldein tezkiu, oain pane gaitu, venga. Eta zaki ez, zabaletik ondo guzti izoi. Ez indola guzti izoi. Oain, azma gaitu, kare bat, zagi zabaletik oso zuzki. Zabaletik, Bai, zagi zabaletik. Azeran txokotik, bai ba, zagi zabaletik jagau. Akira nabek bat txoko hau pasa, baina oain zabaletik ondo izia. Venga, I, zabaletik aikara, etorri gaitu gaina, Zabaletik, venga. Venga, animo. Y cuando tienes opción, juégatela. Además estás inspirado, Urriza. Chavales, ánimo, aupa. Alena. Hortxe izango dituzu. Berehala. Bai, orentxen datoz biak ere. Eseri, lasai. Bueno, hemen txen ditut, bi aholkulariak, Sebe, lo apuntas todo, todo. Casi todo, Elena. ¿Y qué es lo que está subrayado sobre todo? Ya te hemos oído algo, pero... Hemos hecho muchos tantos, que está sacando muy bien Aris, nuestro zaguero, Zubiri, y que es un poco engañoso el resultado porque estos 4 fallos por arriesgar, que procedía a arriesgar, pues nos ha costado que se reduzcan las diferencias, pero hasta ahora estamos siendo mejores y haciendo más méritos para llevarnos el partido. El tema es que a ver si Javi aguanta después de una semana que has tenido un poco dura, a ver si aguanta bien el físico y puede seguir con esa inspiración al remate. Entonces va el partido bien, está siendo bonito, con buenos tantos y la verdad es que tengo muchas esperanzas de ganar. Joseba, aldatu eginda partidua oso atzetik joan dira eta tira, erreakzio handia izan dute. Zer esan diezu orain? Bueno, técnicamente esan dizkot parega detalle ba. Hasieran Segurolak Azpirozek bai, Javiri etzinen kentzen pelota frontizan erdi xamarren jotze zuen, eskuan harrapoitu batzuk, esan dut berago jotzeko, okoitikan pasatzeko. Eta gehiago, hori baino okerra, guk gaizki baino gehiago Zubirik asko ari da zakatzen, eta zaketin bina ondila egiten ari da. Baina nik ondo ikusten dut nire bi mutila laneako daue eta ondo ari dira. Osak, haber istutzen duen. Eskerrik asko bioi, ikusi ezagun zer gertatzen den. Vale, zuri. Masei eta Amabi, atxeen aldiaren ondoren jokatutako lehen da biziko tantoa ere gorri entzat izan da. Horreneko sakea luze Zubirik. Bigarrenean aukeraren bila abiatuko da, Segurola egokierarik izaten baldin badu. Hortxe du. Aritzek erreboteatuko du. Urriza beti ere prest izaten da horretarako, atzetik aurrera joan da
baina ez du pasatzerik izan Urriza Azpirozek. Mucho. Venga, adelante los dos. Botearen zain, hiru indarra. Aurrea. Mucho. Nahiko egin du. Baina, botea kanpoan. Más, eso. Mazazpi eta amabi. Txapelketa irabazteko hautagaien artean. Sartu behar ditugu Urriza eta Zubiri. Urriza jokatzen duen lehiak eta guztietan. Inileatan ageri baita. Zubiriren sakea. Iritsi da Urriza, beti gora jo du pelota rebotera. Ematera Azpiroz. Eskatu atzelariak. Ez du asmatu hor. Eskura eman dio Urrizari. Pekatu aurreko pilotak adak zuen. Bai, hor Urriza utzi ezkeo, paraje hortan da, altura hortan. Gaizo zein goizon da. Erki sartu dio Zulon. Bai, erki pitudik eskarpa eta. Ido a saber que estás. Venga, está perfecto. Ama bitanto egin ditu Javi Urrizak. Bi galdu. Venga. Segurolak egindakoak lau ditu eta galdutakoak 3. Aire. Ipareta baina Segurolat. Nola ospatu duen, venga! Nahi duena egin eta buruan zuena gauzatu duelako. Ez. Ze pelota egin. Lehenago remonta haien aikin. Bila. Bila, Xabi, Sakatzen segitzei. Venga, segi. Txokotik ezke probatuko, ez? Nahi aldezu. Venga, probatu bat. Venga, konfiantza egin, Gerrilla sartu. Txokotik probatuko, ez, Hori txobek, Animorit. Venga. Mandame ahí, Bigarren pelota hau, gorriek atera dute lehentxeago. Eta gehiago gustatu zaie aurkariei, beraiei baino. Txokora itzuli da sakatzera. Aber, asmatzeun. Xabi Azpirotz. Aire. Maestra. Venga! Hortxatu egin du Urriza, horrengo pelotakada bera izan da. Aire, aurre, Marna. Libre. Ez buru, oso aurrera joan da, baina gainetik paso du Zubiriren pilotakadak. Hau intentzioz joatekoa baina gehiegi. Ez entxarra, Geiztea junak! Nahiko ondo jarridik, postura goitikan, baina hemen arriskutsu behizitek, hemen behatzea margarrengo kuadrotikan. Oso urruti. Bai, urruti. Berak esan do, jestea joan dela eskerpata ukituta baino gehiagi aldein dio. Juana, txokotiken sakatzeko Urrizan kontrare perfecto sakatu berra dago, mine iteko, Eta sake gona indik, oso ona, baina alare eta intzeo. Eta zeatu do, bortxatu do, baina ez beharraine. Zubirik atera, Segurola. Venga! Eutxi Zubirik. Azpirot. Eskatu Lekunberrekoak. Barrura egin du pilota horrek, horma ikututa. Kontrakoa egin zezakeela pentsatu horrek. Bai, baina eman eintzeo gerremontatuta eta orduan paetan irristatu itek. Venga, ya te habías metido bien debajo, ánimo. Uste Urrizak berak ere pauso bat zabalera egin duela. Bai, egin dik. Hoxe, da intxospek esaten zion agoiko txai. Aurreneko partidun. Aurreneko partidun. Ezkerpa eta lehenago jo eta irristatzen duen, nola arrimatzen den. Malau eta 19. Hau ere txokotik aterako du. Buska! Erasoan hasteko modua izan du Urrizak. Eta orain, 20. Ai. Nik uste berriz zabalea etorri berra daukala. Dudik gabe ez balimado exacto, perfecto sakatzen, Urrizak ingo dio, berriz mano pasatu eta ontsamarra uzten badio, oain indiona.
erremontari saioaren bigarren partida ikusten ari gara, lehen dabiziko jardunaldian beste 8 izango dira gaurtik aurrera ere, amaiera ekainaren 20an. Lehen dabiziko partidan, Goikoetxea 5garrenak eta Barrenetxea 4garrenak 4 puntu eskuratu dituzte, eta Ansa 2garrenak eta Juaneneak 2. Tanto bakar batez erabaki da, 30 eta 29 irabazi dute Anderrek eta Endikak. Sake ona, 2garrena Zubirik. Urrizaren Ripareta bide erdian gelditu da. No. Hasta, Ebilu! Azpiroz. Aire, si no, Segurola. Quieto. Era bat defensa lanean Urriza. Lota zailak eraman behar izan ditu. Lehen da bizi Azpirozek jotako biak eta azkena Segurolak emandakoa bote egin dio eta ezin sartu. Mendean hartuta izan dituzte gorriek Urdinak, baina Javirena tanto azkenean 21 eta 14. 15 pilotaka da jo dituzte. Aldea berriro ere handitzen ari da. Hauzi izaten da beti Urrizan tanto klasea, Defenditu, eta gero azkenen berat dominatzea pasatu. Eta esker bat egin ze, earki moitu duen pelota, Azpirozi nola hemen zabalea etorria zidun. Eta aurretik enpilota zailekan manda, pareten da, Hau. Zubiriren sakea. Errestoa ona izan da, sakea ere Arakoxea izan baldin bada ere, 15 eta 21. Haudek iru, Larri baina txapa gainean zen. Oberri, Lasa. Olaua, berri etxe. Laua, berri, Lota berria eskatu dute, Laua. Zabaletiko eto. Bai. Zabaletik, venga. Venga, ontsa, Berria, Laue. Venga. Nueva, sujétale, la 4. Etxabek gu ikusi deuna ikusidik, Bai. Urriza errebotera bidean jarri, gelditu eginda, era bat gainera. Puta puta, hostia. Zer de gau? Dios. Hostia. Hostia. Venga, Ánimo. Pronostiko gorria du partidak, hasi aurretik Arakoxea zuen eta ikusten ari garena ikusita. Zazpi tantoko aldearekin, 3. erenean sartuta. Eta gorriagoa, baina bukatu beharra izango dute. Txatxita gelditu zaio Orman, 23 eta 15. Oenbe honetatik atea eta, Urdinek, baten arrimatu bestentzea eta dominatutako tantoare berak ez du lortzen itea eta guain desesperatuta pixkoat. Pelota datu egin beharko dute, ara beharrez. Apurtu egin baita. 4. jarraituko dute, arregia Urdinek atera dutenarekin. Laugarrenaia hor kaskartzen hasi de pelota, da ja ni uste laugarrenare Urrizantzako eta Zubirintzako ona izango dela. Urrizak gehiago sartzeko jokun da eta velozidadeak bai manejatzeko. Motela! Beraiek atera dute 4. baina Urrizaren gustokoa izan da bai. Eta beraiek ere jokoan hau bera ateratzea deliberatu dute. Sake luzea, Zubirirena. Urrengoa laburragoa, seguro da sartu. Ez nahi izan duen moduan, baina Azpiroz. Hotxe egin du eta susto txiki bat ere bai. Urrizak aldamenean pelota arriskutsua pasaba itzaio. Bata o 10 zeok. Bata. Atea bata.
Venga. Pelota bizia, lehen da bizikoa, Uraxe, jarriko dute orain kantxan. Pontxek, Venga. Bata, A uno. Jokotik pare bat sake atera ditu, baina bigarrenarekin batipat gustora Sartzen ez da, naitare. Eta Zabalera torri da berriro. A uno, Venga. Paz. Azpirotzen sakea, hormatik atera da, eman dio Urrizak, baita segurolak ere. Bildu! Aso, Urrizak zuloa barruan zegoen, baina itzuli da ara, Urrizak eramateko lain bai bintzat. Asa segurolak. Ondo jarri du saskia Zubik. Eta bastartukoek. Hogeita laugarrena Arik Zubik, pelota baztertuta lortu du. Alde handiarekin joango dira, bigarren atxeen aldira, Urriza eta Zubiri. Eta bain dala gutxi gindik beste tanto bat olaxe, Bektikan, goixo, utzi pelota eta bastartu. Seguimos ahí, Venga. Mucho más a menudo hay que hacer ese pelotazo de bosque. Eso para ti es fácil. Ánimo. Tanto sabe, Punto sabe, foco. Venga. Hostia. Arnaz No era nada estuka, fácil esa bola. Javi Urriza, itanto egin ditu, pisa horretan Zubirik eta hori bera bentzat erreza dela esan dio. Egiteko maizago, horrelakoak. Animatzeko era erra, Esertzen ari direla ikusi ditugu gorriak, urdinak oraintxe iristen ari dira setera, entzun dezagun, ikus dezagun. Zer diote? El que es pelotari. ¿Has visto cómo le estás poniendo a la pelota? Botándole delante y arrimando. Qué bien. ¿Tú sabes lo importante que es para Javi hoy? ¿Tú sabes con qué confianza te deja cuando tú le pides? Javi, ¿cómo vas? ¿Estás aguantando bien? Sí, muy bien. Sí. Qué grande eres, Urriza. Mejor ahora que... Qué grande, aunque no te guste. Qué bien estás jugando. Es importante. En el momento que por la pared le hacéis botar a la pelota, son nuestros. Son nuestros, Javi. Cuando tengas opción, juégatela. Están ahora mismo desconfiados porque no saben dónde echaros. Segurola te va a arriesgar a ti, te va a arriesgar en cuanto pueda. Ábrete un poquito. Sí. Hay una pared, a verte como un tiro y si me abro al ancho, adelante. Pero si jugamos como estás tú sacando y por pared botando la pelota, no tienen nada que hacer. Pero no nos vamos a relajar, Tenemos que mantener la guardia alta. Esa tensión hay que mantener, Nos quedan solo 6. Cada tanto les va a pesar como losas a ellos, Javi, hay que acabar este partido. Es importante los tantos. Y no les tenemos que dar... Olakotan, ibaino honeo donen, ema baino bosterdi alden boti jain. Ezin dik harrapatu, harta bestia jo berdi. Benitzek. Bina tola, Aurrea harrapa utzek ere, venga. I, engaño zuek, resulta ba engaño zuek. Venga. Venga, zaki hartzen badu lau bostan toin eskilo txando hostias, Venga. Venga, hartuko jo, lasai. Zua zemos ikustu zatea. Ondo? Bai. Bueno. Gello, que norte. Agio, zakabitukenak ondo horrek dana ekarri dizki. Beste batek ez, horrek dana ekarri dizki. Venga. Eta hitzein da tola, konfientzein. Baina, da, unak agenen, o txapainen eman, o bipeta. Txapainen bai? Sozi diferente, bitza. Venga. I, oso errezbota, segi lanen. Venga, tanto, venga. Orain arte egindakoak ez die balio izan eta badirudi beste era batera jokatzeko asmoa dutela hemendik aurrera gutxienez tanto bat egin beharko dute. Minusik izan ez dezaten binipein eta hortik aurrera koskaka helburu berriak sortu. Elena. Hala, iruditu zaigu, guain berak arketuko digu, bueno, Joseba, lehen bailen sakea hartu eta pixka jokoa aldatzeko aholkua edo eman dizu. Peloteon aldia, eske Urriza eta ana defenditza Urriza eta ane ailatzen hanka ondio joekin. Nik ez dut peloteon gaizki ikusten. Zakian ikustet behar asko asmatu du eta gu txokotik ez asmatu eta Zabaletik hor bola baten bai irulok kendu izkegu, berriz ez asmatu berriz txokoa. Behar esatu txokotik nahi dula zan, tenga bat, txokotik eta ego juta. Baina hortako aurrena tanto inbar dugu.
eta berrite deun azkar. Bueno, se ve, mantener la tensión. Faltan 6 tantos para llegar a 30 y esa es un poco la consigna que les has dado a ellos, ¿no? Si les dejamos jugar, son capaces de darle la vuelta. Pero tenemos que intentar eso, jugar por pared, hacerle botar a la pelota y seguir jugando como hasta ahora. Cuando tenemos opción, Urriza se la tiene que jugar. Tenemos que seguir como hasta ahora. Pues veremos qué pasa en esta recta final. Eskerrik asko bio. Zuri, jo. Lehendabiziko sakea luze, atera du Zubirik, bigarrena barruan. Venga, si no, Venga, toca. Urriza. Urriza. Bote egin baino lehen, jarri du saskia Xabik, atzera seguruela joan da. Lekukoa hartu dio, ez da iritsiko pelota hori. Muy bien, Javi. Hogeita, boskarrena. Urraino nien ido. Hor jokun azteianen Urrizakin nausituitek. Bai, eta gaina Zubirik launtzen nahi zaion bezala eta saketik dominatzen hasita tantoa, eske oso zaila da frente itea, bikote horrei. Eta une honetan, lehen da biziko xedea, urdinitzat, tanto bat egitea. Punturik aldu gabe, bukatzeko. Venga, tú, tócale sin miedo. Urriza, ama pelota, errebotera doa, aizpuru, ezin, Xabi Azpirotzek. Bien, Javi, bien. 26 eta 16. Hautsita dago partida. Bai, sakiekin asko edek asmatzen Zubiri. Venga. Eta gero guain jugada iteko pelota zin, baina Moxamar gelditu zegok eta beak ondo indik erreboten jartzie pelota hori. Bai, azpiti jota gaina eta bazekin miningo zula. Aire, aire. Aukerakoa berriro, oraingoan utz egin du. Cuida bien, venga. Sí. Amazazpi. Vale, Javi, vale, venga. Tanto egin da. Ez dute punturik galduko eta orain hogeita laura iristea izango da urrengo ahalegina. Hori lortuzkero etorriko da, beste bat. Aber ba, asmatzen txokotika. Venga, que viene gas, venga, Busca. Ezkerros maikutu, goiti bera Urrizak. Pelota hona harrapatuko du orain. Ez du asmatu Jabik. Segurola. Zubirik eskatu. Azpirotz. Hetxi. Sartu ala ere Urriza. Hortxe duz Beñatek. Después, sale. Zubiren errebotea. Eramatea joan da soilik. Aire, si no. Venga. Azpirotz. Bote handia egin dio Iruindarrari. Alba edo ala. Urriza jokoan sarrezta dila. Saiatzen ari da. Aire. Azpirotz. Aukera ona izan dezake Beñatek hor bukatzeko. Ondo. Ze pelota eraman duen Javi Urrizak. Antzeko pilotaka da, oraingoa gehiago batera zaio hormatik, hirugarrena jarraian errebotera. Tantoan nun sartu ez dakitela dabiltza urdinak agintzen, baina bukatu ezinik, bota arte. Arriskatu egin du eta kanpora bipar eta Beñat segurolak merezi zuen bat tanto egindako ahaleginagatik. Bai, model, eta gaina ondo jokatu lago buruakin eta azkeneko pelotaka daure, bai. Merezi zin, txapa. Bueno. Bai, bikote gorri tanto egiteko, hainbeste aldizen martzaio pilota, ja be honetatik ateatzen joela kontrarioak. Apera eta Axota. Eskuan dituela, Sebe Arzeluzek. Oharrak hartzen ditu. Hemen bertan neurketa aztertzeko eta baita etxera joan ere. 27 eta 17. Etxabe bigarrenak esan du, markagailuak ez duela erakusten. Kantxan gertatzen ari dena eta behar bada, ari bide ona izan daiteke azken ikutsi dugun kantoa. Sake bikaina Zubirik.
Hau bikote gogorra zeok, Zubiri gola sakatze baldin baino txapelketa hontan. Venga, beste bat. Venga. Bai, eta oituta dago gaina kentzen bai, atzetiken, desesperatu gabe, bote eitea eta kentzea eta jokatzen, da... Aire, sujeta. Mucho. Zubiri... Que bien. Ezin, segurolak, orain bai. Burumakur lur jota dagoela, lehen jokatu den tantoa jokatu eta ala ere tantorik eginez. Venga, venga. Garaipen erraza lortuko dute lehen dabiziko jardunaldi honetan. Urrizak. Eta Zubirik erdialdera arte, eutsi diete. Baina bigarren zatian gehiago izaten ari dira gorriak. Segurola. Errebotea. Urriza ez nola nahiko errebotea gainera. 30 eta 17 nagusitu dira. Aixe azpiratu dituzte favorituek. Segurola eta Azpiroz. Iñaki Agirre Gazteluk kinielan sartu ditu bi hauek. Eta ondo bidean hortxe biliko ditu. Gertu xamar, finaletik. Bai, bueno, oandiken bidea luzea da hau, baina bakigu azkeneko urtetan ze emaitzak eman ditun eta horregatik azkenen beti garantia bat izaten da aukeratzeko garaien pilotari bat, eta Urriza eta gaina Zubirikin jakin da nola jokatzen duen. Hortxe ikusten ari gara azken tantoaren errepikapena. Urteak behar izan zituen ondo errebateatzen ikasteko Urrizak aurrelaria izaki, baina horretara behartu zuen buruzburukoak. Eta bai, ondo ikasi zuela horretan ere. Bai, ondo. Eta ikustek Zubiri atzelai veterano badek, eta behaire konfiantza ondile ematezeok, eta hortaz aparte gaur bezala sakatze baldin badu gauzak errazago jartzezko Gurrizai. Irabazleak 4 puntu eskuratuta, Elena Azpitiaren ondora joan dira. Bai, hemen txendira. Gaurko bigarren partidako irabazleak, Ari Zubiri, zorionak. Berri asko. Bueno, garaipen erosoa, esango nukenik. Bueno, ez da egit erosoa, ez nire partetik gan. Den boskon emon partidu jokatu gabe, dudekan ondina nire burukin ikun egia esateko, eta aspaldiko partez egia esateko disfrutatu indut gantxan. Hori esan behar ez duen, behar bada zalantzak usatzeko, balio izan duela partiduak zuretzat. Ba, hori da ez, zalantzak usatzeko eta berriz ni sentitzeko ez. Egia esan gaur Urrizari launtzerateri naiz, eta bera partidu ondi bat indu, eta nire oso gustora sentirin ez gantxan ez. Fallo batzu gintu, inbarreztianak, eta bueno, hori jokun parte da, bino egia esan orokorren oso gustua. Bueno, Javi, una victoria contundente y una imagen como pareja muy, muy sólida. Bueno, sí, la verdad que muy contentos, ¿no? Nos ha costado un poquito, yo creo, que entrar en el partido, a pesar del marcador. Yo creo que ninguno de los dos teníamos las mejores sensaciones, pero hemos sabido estar serios, sin conceder mucho fallo, y poco a poco hemos ido, yo creo que yendo a más en el partido. Arich ha hecho muchísimo trabajo sucio, ha arrimado pelota y yo he podido coger pelota ahí adelante y a pesar de algún fallito tonto, pues bueno, he terminado bastante tanto y en líneas generales para primer día muy contentos. Bueno, Arich ha acertado muchísimo con el saque, tú has acabado con unos números realmente importantes e incluso en los tantos que dominaban los rivales caían de vuestro lado. Realmente... Bueno, yo creo que sí, hemos estado muy sólidos. Ha habido algún tanto clave para mí, el 14 ahí que no terminamos de cerrar para venirnos al descanso, y luego en el tramo final ha habido un par de tantos que ellos tenían casi el tanto hecho, hemos sabido defender pelotas difíciles, y yo creo que ahí ya se han terminado de venir abajo y porque si no se podía poner peligroso. Son una pareja muy rocosa, pero bueno, los hemos sabido sujetar y hemos terminado francamente bien el partido. Zorionak bioi, eskerrik asko. Eskerrik asko, Elena. Amaitu da Erremontari 2.0ko lehendabiziko jardunaldia, 4 punturekin sailkapen buruan Goikoetxea eta Barrenetxea batetik, Urriza eta Zubiri bestetik 2 punturekin geldituko dira Antza eta
joanenea eta punturik gabe azken partida hau galdu duen bikotea. Besterik ez, hementxe amaitu da gaurkoa, datorren astelenean itzuliko gara, gogora dezagun, ekainaren 20 bitartean, astelenero erremontari saioa izango duzuela ikusgai. Elena, Manuel, Iñaki, ondo izan, urren arte? Berdin, eskerrik asko.